Bortxe, Amurrioko aekako arduradunek nola eraman zuten lekukoa lehenengo kilometro horretan gogoratzen ari gara. Orain bestelako kontuak ditugu gaurrik hemen ikusteko, zuzenean ikusiko baituko lekuko hori nola iritsiko den Donostiara eta azken kilometroa eta mezuat hori guztia zuzenean bizi behar dugu. Ekin egunon? Egunon, Ilaski, 2500 eta 55 kilometro, urtebete beranduago datorren edizioa da hau, baina izue Donostiako auzune nagusiak zeharkatzen goizetik. Egia da, aurtengo korrikak eragozpenak 11 izan dituela, elurra, euriteak, eta itzuli purdi asko ere bai, baina guztia primeran dator, eta noiz helduko zain hemen Donostiako bulebarrean. 22. korrika esango dugu edizio benetan unkigarria izaten ari dela, sekulako irudi ederrak ikusi ditugu, eta momentu honetan, korrika nondik dabilen ikusiko dugu. Bortxe, zuzeneko irudiak Donostian dabilelako. Eta hori, Donostiako Altza auzotik, Pasai aldetik datorren ezkero korrika, eta Bidebieta auzoko irudiak ditugu, Ilaski. Ekine, ibilezarrelako goizetik, zordutatik, zabiltz goizeko zazpietatik bueltaka Donostian? Antzerako zerbait, goizeko zazpiak buelta horretan iritsi hartzen Donostiara, ordueteko atzerapenarekin heldu da, baina ikusten duzu ez iztu bizian bere erritmoa berreskuratu duela, erlojupean datorrelako korrika, eta ikusten duzuen irudi horietan, honezkero, Altza auzo jendetsua, oso populatua den Donostialdea, eta Pasaialdeko giltza ere badena. Ikusi dugu abiatzen Amurriotik, eta ikusiko dugu, ibilbidea 22. korrika honek nolakoa izan duen, ibili dalako Euskal Herri osoko 7 lurraldetatik eta lekukori eskuz, esku, ibili da lekukori hainbat herritarrek hartu dugu egia esan, ze edizio zoragarri izaten ari da, elurra esan dugu euria denetarik. Bai, eta Ilaski, hor ikusten duzuen bezalaxe, aurtengo ibilbidea benetan konplexua izan da, edo bere alde kuriosoa izan du, izan ere muga hainbatetan igarotzeaz gainera, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria behatzez gainera, Nafarroa hainbatetan zeharkatu du, Arabarekin gauza bera. Donostialdetik gertu ere hainbatetan izan dugu, gaur arte baina ez da murgildu hiriburuan barrena. Atzo Asier Ramondori esaten genion, nor diseinatu ote du aurtengo ibilbidea, honek badu eta bere etekina, bai. Bortxe, zuzeneko irudiak eta momentu honetan, erlojuari begiratuko dio, 11 eta 32 minutu dira, eta Donostian emango dio amaiera korrika 22. honek, Donostiako udaleko ordezkari batekin hasiko dugu, gaur gonbidatu mordoa izango dugulako set honetan. Nekane egunon. Ze moduz nekane alkate orde eta, sekulako plan ona iriarentzat bai korrika jasotzie? Esan oso plan ona, ikusita eguraldiaren olakoa dagoen, ze jendetza dagoen, zenba jende parte hartu duen korrikan, posgarria benetan Donostiako hiriantzako. Goizean goiz hartu duzue lekukoa, pentsatzen dut jendetzak hartu zaituztela, zer moduzko esperientzia udalaren izenan ordezkari gisa, lekuko hori hartzea? Posgarria ez da, eta hori bat izan da lekukoa hartzea, eta korrika txikin horri biligea, eta, primerako jendetza asko, eta, hiriantzako esan bezala oso posgarria. Euskararen hiria izango da gaur Donostia. Bai, eske Donostia beraz, Donostiaren Euskararen hiria da, eta hori ere, azpimarratzekoa da, ez da? Ederki. Bitu, zeuru lekuko hartu duzu, nien ikusten ari gara? Nekan eze momentu, esan diguzu, Euskararen hiria, bada, Donostia, belarria jarrita etorri naiz, goizian eta euskeraz danak. Bai, Donostiaren hiria bezala antolatuta daukagu, eta egia esan, gustukoa da horrela izatea, eta, euskara erabilera sustatzea eta indartzea da helburua, eta, hortan gabiltza, ez da, dano batera. Sentsazio alaren ekane, une oro egin behar den lana dela, une oro egin behar da, atzara pausurik ez egoteko, ez da? Bultzatu eta gure hizkuntza bultzatu, gure herrietan, hirietan. Bai, horrelako ekintza beharrezkoa dira, baina egia da eguneroko lana dela, euskara sustatzea eta erabiltzea, eta, nik uste dut danok elkarrekin lortuko dugula, eta, nik uste dut momentu honetan garrantzizuna hori dela, euskararen erabilera sustatzea, eta hortan gaude lanean danok, eta izan bezala eguneroko lana izan behar dela, ez da? Ikusten da, gainera pandemia ostean bete-betean datorrela korrika, gaur Donostia euskaltzalez, jende multzo handi batez beteko dela, udalak izaten dira, herritarrongandik gertuen dauden erakunde publikoak, instituzioak, euskararen Donostia horretan erronka hainbat izango dituzue, baina gaurko erronkare bat izango da behintzat zerbitzu eskaintzea, ez da? Bertara datozen, aholku batzuk baditugu, nekane?
Bai, erronka denona da, ezta, baina bueno, pozgarria da niretzako ere bai ikustea ja ekitaldia ja irikia diela, jendetza ja etortzen ari dela, inauteriak eduki genitu, noain korrika ikusita zenba jende dagon, baina egia da denok lan batean egin behar degula eta erronka handia dokagula euskara erabiltzeko. Eta danon artean ziur nago horrela jarraitzen badugu eta ikusita zenbat jendetza etorri dan Donostira, danon artean egingo degula. 10 egun izan dira, 10 egun jendez beteta, eta horri da azpimarratu behar deguna, ezta? Bortxe gaudegu, udaletxe aurrekalde horretan eta ikusten ari gara zuzeneko irudiak Donostian dabilelako korrika azken kilometro hauetan, esan diguzu, nekan ez garrantzitsua, honelako ekimenak alkar batzeko, ondo pasatzeko, herria egiteko, munduan eta atzerrian korrika egin dutelako euskaldunek eta bertaratu diren guztiek. Bai, nik usten dut arrakasta, kriston arrakasta daukala, ezta? Eta esan bezala, ikustea zenbat jendetza dagoen eta denon artean egiten dugun ekitaldi hau azpimarratzeko eta mundu guztian ikustekoa dela, ezta? Azpimarratzekoa dela, ezta? Eta ikusi da, lehenko gunetan adibidez, elurra. Elurrara izan genuen bai. Horrek ere bai, zerbait esan nahi du, ez? Eta gukara honentzako daukagun eguraldia, eta nik uste arrakasta izugarri aukitzen ari dela, aurtengoak, eta jarraitu dezagun elkarlanean denok, ezta? Zalantzabarik danon erantzunkizuna izango delako bakoitzak bere alorrean. Nekan eskerrik asko hurbiltzea, arren? Eskerrik asko zuei. Gaur lan dobliek egin da, lelau korrika egin, eta orain geugaz berbagiteko tarte hartu duzu. Aldegun egin dugu, eta pozik hemen egoteagatik baita. Eskerrik asko. Elkarlanak jarraitzen duekin. Ederki, bai, eta alaxe segituko dugu, izan ere segidan, baditugu gaur gure bidali bereziak, eta Nagore agarin izango da horietan aurrena, Ilaski? Nagorerekin bat egingo dugu, berriatik. Nagore, ze moduz, hortxe, jendetza hartien. Kaixo, ikote. Kiston, gero ederra dago hemen Donostian, eta ni, Luisi Intxausperekin nago, gaurko korrikako ekitaldi askoren antolatzailearekin. Luis, konta iguzu, zemu zibilizara azken aste honetan den antolatzen lanpetuta, urduri? Bueno, azken aste honetan bakarrik ez, hau hilabete batzutako lan bada, prozesu bat izan da, hemen Donostitik egindako prozesu bat, egitaragua osatzeko hemengo eragile askorekin, eta, esaten dugu hau izan dela auzolan erraldoi bat, ez? Eta, hilabete guzti hauen emaitza da gaur hemen prestatu dugun egitaragua, 22. korrika honi merezi duen amaiera emateko. Auzolan erraldoia eta auzo eta 8 gunetan banatua. Konta iguzu, ze hitzordu nagusi izango ditugu gaur Donostian? Hementxe bulebarren gauden leku honetan, hemen atzean dugun holtzautan izango da korrikan amaiera, bertan mezugileak mezua irakurriko digu, eta AEKaren ordezkaria Aizeo Tañoli Zarraldek ere AEKaren mezua irakurriko digu, orduan hori izango da ekitaldi nagusia. Eta gero hortik aurrea jai izango da 8 gunetan zuk aipatu bezala, kontzertuak, aurren gunea izango da, dantza, musika, kontzertuak, eta saiatu geha egitarau anitza, zabala, adin guztitarako egitaraua osatzen, asko Donostitik bertatik, Donostiko eragileek eta Donostiko artistek edo sortutakoa, eta, dena zehaztu beharrean baino, jendeari nik aholku bezala esango neko hurbiltzea, paseatzea batetik bestean, seguru topatuko dula zerekin disfrutatu, zerekin gozatu, eta ondo bukatzea, ipatueten bezala, korrika zirarragarri hau, ez? Izan dira 3 urte korrikari gabe, nabaritze genduen Euskal Herrian bazegoela aldako gogo bat korrika honetarako, eta korrika honek utzi dizkigun irudiak, ez? Neguan hasi eta udan bukatuko da, beraz gaur disfrutatzea tokatzeta. Primeran, Luis, eskerrik asko eta bikote badakizue joan pentsatzen ze hitzordutara joan gozareten. Alaxe, eta Luis Intxauspek azaldu digun bezalaxe, korrikak lan handia du, baina gaur ospatzeko eta disfrutatzeko eguna da, eta horretarako azpiegiturak ugarira antolatu dituzte Donostiako toki ezberdinetan. Eta musikarik ez da faltako hitzekin. Venga, bideoklipa apurtxu bet ikusiko, egilearekin gaude.
Nere Urbizu, egunon ze moduz? Kaixo, oso ongi, oso pozik, Segun unkituta. ederra, unkituta gauz edanok, Bai, unkituta, urduri, oso pozik. Ze kantapolit egin duzuen? Bueno, bihotzetik ateratzen dena, bagizu nola ateratzen den, ez? Bai. Ore bat, izango da, gero korrikako kantuak be historiara pasatzen dielako beti, Bai, baina kriston presioa, jaski? Hori be bai, Kristona, hori be bai. bai. Proposamena jaso nuenetik zalantzak izan dituen. Banekien egin nahi nuela, baina ez pentsa presioa handia da, eta badakizu denen gustuko ez dela izango, ez duzula denekin asmatuko, baina, bueno, urte pare arraroa izan da, eta hori islatu nahi izan dut pixka bat ere abestian, ez? Gogotsu etorri garela korrikara, eta euskerak behar gaituela, eta hori islatu nahi izan dut kantuan. Neketxo izango zen prozesua, baina emaitza, orain zenolako feedbacka sentitu duzue. Ze oroar, esan genezake, harrera bikaina izan duela abestiak, nahiz eta aipatu duzunez, garai oso berezietan datorrena, sentimendu oso kontrajarriak bizi izan dituguna, baina plazara, auspotzuko beharrez gatozen honetan, soinu banda jartzea lortu diozuela, esan genezake. Nik uste, feedbackak esan dituzu, eta gehien bat emakumeen gandik jaso ditut. Bitxia da, ez da agian nabaritzen da. Ez da kasualidadea. Agian emakume batek egina dela nabaritzen da, edo oso agerian gelditu da. Baina bai, batez ere emakumeena, eta gizonezkoerak ere jaso ditut, denetatik ez, baina batek esan zidan erritmoa motela zuela. Baina nik uste erritmoa jarraitzen hasten zarelaik ikusten duzula, ez korrika egiteko erritmoa baduela. Sakona, kaso ez, motela Sakona, baino. Eta aurtengo korrika esan genezaka gainera, emakume sortzaileen korrika ere izan dela. Ez, bideoklipa, dokumentala bera, ez, pixka bat emakumeen parte hartze kualitatiboaren ordezkari izan den korrika. Izan daiteke ez, gaina 22 korrika egon dira eta 40 urte hauetan emakume presentzia nolabait saiatu izan dira pentsatzen dut, baina tokia hartzen hasi beharko dugu eza, eta urten bereziki. Bortxe, Nere Urbizu musika jartzen, jarraituko dugu Nerearekin berbetan, besteak beste, Sustraik Kolinaren hitz zoragarriak izan direlako, Sustraik ere geurekin egon izan nahi du. Azkarrago joan, behar dena baino, Marsillara ezkara iritsi oraino, ta Marsillatik goaz Donostiaraino, ta Donostitik mundu bukaeraraino. Hortxe, Sustraik Kolinaren bertsoa, aurtengo korrika aipatzen genizuen, oso anitza izan dela, eta geografia, partaideak, nasketa oso bitxia, eta emaitza oso onaman duena, eta besteak beste, Sustraik Kolina, herri beran, ez, bertxotan, hori ere eskaini dugu, ez, aurtengo korrikak, baina doinua zuek jarria, Nerea. Segiro, ala ere, furgoneta horrek ematen du inbidia apur bat. Nerea esaten gabiltzena, apurtxuet enkargua jasota erantzunkizun hori. Korrikako kantua egiteko, nik uste, zenbat aldiz entzun dugun, honetan egunetan, eta ze gustora entzun dugun bebai, korrikako kantu hori. Garrantzitsua da, ez da, urbiltzea, basabiltzen kantaken sortzaileetako bat izan da bebai Nerea, musikaren bidez, ze derra dan, ze tresna derra dan, jendea gerturatzeko, bertaratzeko, gaztetxuenetatik zarnataraino, ez da? Korrika bera edo kantua esaten duzu denak, ez? Dana orokorrien. Bai, musikak badakizu berezko magia duela, ez? Eta batzeko eta egia esan festa askotarako erabiltzen da, ekitaldi askotarako erabiltzen da abestia, eta da amu bat azkenean gizarte oso bat batzeko, ez? Eta korrikak berak duen elementu hori, ez? Bateratzaile hori, ez? Jende desberdin anitz asko biltzen du, eta orduan bien arteko simbiosi hori, ez? Bikaina da, abestia eta korrika bera. Hor, Nerea, kolaborazioak ere garrantzitsuak izan dira, aipatu duzu, ez? Emakumeek osatutako edo sustatutako edo ereikitako abestiare badela, Sustraik Kolina aipatu dugu, zu zeu hemen zauzkagu, baina ahotsak ez dira edonorrenak eta aipatzekoak, ez da? Emakume musikariak, euskal emakume musikariak. Bai, noski, alde batetik Anari izan genuen, Anari musikaria, letrekin ere lotura berezia duena, eta gero beste alde Ane Garzia berarekin aukera izan nuen proiektutxo batean hasieran egoteko, ezagutu nuen, eta bien ahotsak bereziki gustatzen zaizkit, eta gero esan dizudana, ez, euskerarekiko duten interes hori eta letrekiko ere, bai, orduan iruditzen zait ez dela musikarekin bakarrik duten gertutasun hori, ez, da musikarekiko, letrekiko, euskerarekiko, eta noski korrikarekiko, ez, orduan baiezkoa jaso, eta hiruen arteko
ez dakit, lotura hori asko gustatu zait. Energia sortu zenuten beraz. Nik uste baiet, eta Kalitate hiru generazio hori. desberdinekoak edo, ez? Hiru adin desberdin batuta eta goian daudenei eta behian datozenei eskainitako kantua. Kalitate Dezuela, hori Nerea. esaten zenuen azeuk ekin apurtxu bet bai, ezta? Sortzaile guztiek ere prest parte hartuteko honelako ekimenean, zuzeneko irudi horiek ikusten ari gara, adin ezberdinak esaten gabiltzena, hemen herri bat dagoelako honen guztiaren atzien, eta dan hori korrika esan, eta danok baiezkoa ematen dugu, edo danok daukagu anekdotaren bat Nerea, danok daramagu bihotzean korrika. Ez dizut ongi entzuten barkatu zarata. Korrika bihotzean danok daramagula, korrika esan eta danok parte hartzeko preste gaudela. Hori da. Anekdotarik edo zeuk korrikarekin lotuta? Nik anekdotari, txikitan gogoratzen dut, anekdota ez da, baina bai horitzapen zoragarriak, 7. korrika esango nuke zela, eta hori gaua zen goizeko 3:00, herria bazkaltzera elkartu zen, eta gero atera ginen hor goizeko 3:00 ez egon mobilik, ez genekien nuntz egon korrika, baina ordu bat lehenago betian ezaten ginen, ez? Eta gogoratzen dut aitarekin eta 3 senideak hor korrikan, ez? Hori adibidez oso ogi gogoratzen dut, bai. Haurtzaroko garaiak, ez da, bizi oso bat, eta kilometro asko guztira. Egia da ez gaituzula oso ondo entzuten, Nerea asko eskertu nahi dizugu, besteak beste, kanta honen sortzaile izateagatik, gaur gurekin izateagatik, eta jarraituko du zuzeneko honekin, momentu honetan, honezkero, altzan barrena, Labaizeta aldera baiti joa, aipati dizuegu, Pasai aldetik ari zela korrika maldan gora, eta laster, kostaldera, gerturatzen hasiko da, eta laster izango dugu gertu, baina momentuz metro batzuk gora egin da Labaizeta aldera dijoa momentu honetan, eta Intxaurrondo eta ibilbide horretan Nafarroa ibiribidera helduko da laster batean. Ikusten ari gara tipitapa lekuko aldaket hori bebai zuzenean, badatorrelako korrika bulebar honetara, eta hor jendetzaren artean esan dugu hau plazer bata Euskal Hedabideok elkarlanean ari garalako, eta beste lankide bat agurtu behar dugu, Kanaldudetik Pantxika Maitia, eta ze lujuzko gonbidaturekin dagoen bera, egunon, bikote? Bai, egunon hementik plazatik eta erraiten zen Euskara eta korrika bihotzean, baina korputzean ere ez hala Jon Maia. Zuk asmatu duzu aurtengoa. Kukai taldean, kide guztien artean, goiz bat hartu genuen gure ensaioan, korrikako kantua jarri, eta hortxe goiz hartatik atera zen. Hor, zer ikusi ditugun mugimendu horiek. Bai, eta ikusi duzu bide guztian, familiak, haurrak, denak, gorputza mugituz, ze sendimendurekin. Oso politan, egun hauetan gauero eratu aurretikan beti korrika jarri izan dut, eta hor topatzen ilusio berezia. Eta guk gure Kukairen lekukoa gaur errenterian horeretan egin dugu goizeko 6:00, eta egia esan ikusta gure atzetik helduzian guztiak dantzan gurekin, egia esan, hori, oioipurdia. Eta segitzen dugu irudi horiek ikusten, denek ezagutzen dute orain dantza hau eta ondoko egunetan ere bai. Bai, egia da, oso ustekabean ateratako gauza bat izan zen, furgonetan aritzen diren kideak eta proposatu ziguten, hasieran arraro egiten zitzaigun, zergatikan esan behar genuen guk nola mugitu bertzuen jendea, bakoitzak nahi duena egiteko, baina esan zuten baiet merezi zuela, saiatu ginen, eta egia esan oso polita izan da ikustea jendeak nola zenbat bisite izan ditun, eta familiak eta nola ekin dioten, ezta? Eta Donostirat, sorpresa batekin urbildu zaretela erran dezakegu, Kukai dantza taldea ikusiko dugu, ez dela? Hemen gaude, bai. Atzora arte Jota Fuego lanian aritu gera, orduan ez genekien garaiz bukatuko genituen lanak, baina gure hurrengo proiektuko azken entxegu publiko bat izan genuen atzo iluntzean bukatu genuen, eta beraz gaur festa eguna dugu, eta hemen inguruan gabiltza, kide ezberdinak, eta bai, azken momentu hortan, holtzan izango gara, eta ia denak korrikari amaiera emateko egin dezakegun azken dantza hori. Bikain, joan orain beroketak egiterat, eta ekine eta ilaski prestatu laster gorputzak eta hitzak mugiaraziz. Pantxika Maitia, eskerrik asko. Izugarrizko lan egin dute Kanaldudeko lankideek, korrika non Kanaldude han, eta egunero arratsaldeko 7:00 puntuan izan ditugu Euskal Geografia luze zabal horretan. Beraz, eskerrik asko Pantxika, eta berriz ere, bulebar honetatik hitza hartuta. Orain zuri ilaski. Bai, itxi gizona uniri mesedez, ez egon bidatu lujozko Kike Amonarri Estopaguneko presidente ez demoduz, Kike.
zer moduz, nola egongo gara ba, alako guraldia, alako jendetza, alako lekua, alako giroa eta gainera hemen. Bueno, utziko diguzu esaten korrikaren amaiera Donostia esan da, Kike eta Bizok asko onkitzen garalako. Honek batu egiten gaitu, Kike, eta guk bizetako esperientziaria betirako lagun egin gaitu. Honuntzan etorrela gainera, hori ze, pentsatu, Jontxo begira hortxe egon ginen, duela ez hainbeste urto, ze sentipenak, ze emozioak, eta berriro ere oso gertu eta mentxe. Gauza bat esango dizuet, bi euskalakariren artean egonda, hirukote honetan nolabait kokatzearren sorpresa bat ekarri dizuet, aurrera beraz, ekarri ditzagun oroitzapen eder horiek, Negarmalkotan ere ikusi baikenuen, esaten didate sorpresa oraindik ez dela helduko. Bai, zue, orain bai, guazen berreskuratzera oroitzapen hunkigarriak euskalakariekin. Aurrera! Aizue, ze oroitzapena, Zederra, ikusten dut eta negarra itzen dut. Bai. Oraindik ere emozionatu egiten gara, ez da, Ilaski? Bai, hore bat izan zen, amiluz egiten Kike, Bizok eta Purtsuet, ze hore, ez da? Aikan aldetik onbidapen hori jasota. Bai, nik uste dute oroitzapen horiek, sekulako indarra eukatela eta gero guretzat ere gainera, oso berezia da berriro ere, hori hemen elkartzea eta korrikaren amaiera hauek berriro ere bizitzea, kasu honetan esango dut gainera, trenez etorri naiz, illa berandu iritsi naiz, trenak lepo zetozten, jendea kanpoan gelditu da hainbat lekutan, eta gu familia, alaba, bilobak, eta ikusteare belaunaldi berriak ere hemen korrika egitera euskararen alde bere alea jartzera datozela, horrek bete gaitu. Sasoi betean zaudete ala eta guztiz ere, eta ondarea utzi zen duten. Euskalakariago da, euskal komunitatea, esan dezagun, utzi zen duten arrastorretatik. Nik uste, aletxotxo bat saiatu ginen mentzaiatzen, eta nik uste dute, espiritu bat transmititu zela, eta egia da garai hartan euskalakarien eta miluzen tribu haundi hartan, konplizidea bat ere bagen eukala, eta zen hori, hizkuntzaren alde, baina hizkuntzaz gozatuz, eta gozatuz gainera. Zer dauka korrikak, Kike? Zergaitik unkitzen gaitu, zergaitik batzen gaitu horren beste, zergaitik hau dana hain garrantzitsua? Nik uste dute, honek guztiak simbolizatzen ditu gauza asko eta gero gasolina ere bada, ez? Nik uste indar simboliko ikaragarria dauka korrikak, eta nik uste hori oso idea sakon, oinarrizko eta indartsuak ekartzen dizkugula gogora, ez? Eta bada komunitatea, bada transmisioa, lekukaren transmisioa, bada herrikoko bat, bada etorkizunera begirako ilusio bat, bada aurrera egiteko kemen eta determinazioa. Orduan, guzti hori simbolizatzen du korrikak, eta horregatik emozionatzen gaitu, eta horregatik gertatzen da hau. Hau gertatzea ez baita normala. Hau sekulako lorpen soziala da, eta hemen ikusten da energia sozial sekulakoa dagoela. Laxe da, eta eragozpenak ere bai, edo lorpenak, erronkak ugari ditugu, eguraldiaren aferara aipatu dugulen, baina egia da, korrikak urtero omendu batzuk ere badakartzala, aitortza bat ere egin behar dela, ez bakarrik mesua dakarrenak, baizik eta nor omenduko dugu aurten, Birritx, Borrotx, Marimototx, gurekin ditugu okerrezpaldin gaude, Julen, aurrera. Hemen Borrotxe eta Marimototx, Jose Mari eta Mertxe. Kaixo bikote? Egunon. Kaixo, berdin. Aizue, aurtengo edizio hau berezia zuentzako, ez da omenaldi eta guzti. Oso berezia, eta sentitzen dugu gainera, guri iten zaigun aitortza hau, zerbait orokorra dela, eta Euskal Herrian, herrigintzan, euskalgintzan, kulturgintzan, diharduten da denentzat, ez? Persona guztientzat, erakunde guztientzat ere badala. 3 hilabete daramagu ospatzen. Oso ondo. Aizue, gaina jendeak agian ez daki, baina zu, Jose Mari, euskaldun duzinen ekan, eta zuk berriz euskara utxetik ikasi zen. Pentsa, orain dela 40 urte lasarte horian, aurretatik, 5 aurretatik, 4 ez zeukaten euskara ez etxean, eskaleran, justu eskolan, gu bilok eskola nazionaletan ikasitakoa gara, eta ni neu, nez eta familia euskaldun batetan jaiota ezi, kaleko giroa dela eta alfabetatu behar izan duen 16 urte nitula. Eta gerora, bizimodu osoa, zuhur gorriarekin eta euskaraz bizitzen.
nire kasuan berriz, nire lehenengo harremana Euskaldunekin institutuan. Entzuten ditun beraiek euskara hitz egiten enun ezer ulertzen, eta kriston enbidia sortzen zitzaidan. Egin dituen lagunak bertan, eta hasi nintzen babakizu festetan, ondoko herrietan euskaldunak, eta hasi zirenean ere zuzentzen zitzaizkeidanean euskaraz, kriston lotxa pasatzen nun, zer lagunari hola egiten nion, behar erantzuteko, orduan erabaki nun, garaia zala ikasteko, eta Londresera jun beharrean ingelesa ikastea, jo nintzen Barnetegira, Bizkaira, Herrigoitira, eta geroztik jarraitu indet pailazoekin, afizioa zana, ofizio bihurtu da, eta uneaino, eta gaur egun euskaraz bizi naiz. Beraz, AEKak zuen bihotzetara euskara sartu duela esan dezak. Bai, hori AEK ere herrigintza da, euskalgintza da, eta herri honi egunerokotasunean emateio euskara, poza, balioak eta koloretako mundu bat, eta euskarak ere hori emateio munduari, zorionez, gure herri txikitikan, hortan egin behar dugu. Ni AEKakin hasi nintzen euskara ikasten, AEKakin hasi nintzen euskaraz amesten, AEKangatik nago gaur hemen euskaraz bizitzen. Eta gainera, 34 urte, beteta, ez dakit, asko aldatu alda euskararen bilakaera, 34 urte horietan. Aurrera egin dugu, baina ez dugu aztu behar, batetikan Espainia, bestetikan Frantzia, gu pauso bat eman eta haiek ere haien pausoak ematen dituztela. Izokina gara, korrontaren kontra, saltoka, horrek ere ematen digu empatia bat gehu bezala txikia direnekiko, eta horregatik diogu euskaraz badala bakarrik komunikatzeko hizkuntza bat, bitarteko bat, badala ere balioak eta ez dakit, ekologia, elikadura, kulturaniztasuna, familia mila kolore, baliopia bat zabaltzen dituen hizkuntza. Beraz, euskarak hori emategu, koloretako mundu bat. Guk esaten dugu guretzeko euskara altxor badala, baina ez izkutuan dagoen egon behar duen altxor bat, baizik eta Espainian daukaguna, nik zut berari ematen dira eta berari. Hoi da, musua da euskara. Earki baikote, mila esker. Eskerrik asko, gozatu egunaz! Eta euskara egunero gure bizitzetaz, zabaltza mundura. Bihotza, burua, eskua, sentitu, pentsatu, hitzekin! Hitzekin jarraituko dugu eta gozatuko dugu guna zalantza barik ikusten duzu giroa momentu honetan 3 minutu 12etarako eta ikusten egon gara gazteako gure lankideek ere nola hartu duten lekukoa badatorrelako korrika bulebar honetara. Kike, denetarik pasatu da, lurra egonda, zuen herrizen Tolosan ze txaranga, ze giro eukizu ze irudi zoragarria gotxe dizkigun korrika. Egia da, inauteriek ematen zutela, goizean pasatzen eta goizean eskola umea asko, jende asko goiza izateko, baina gero ostiralean gaueko 11 aldea batean baino inauteriek ematen zuten sekulako irudiak izan ditugu hor, eta hor ere guretzako ere poza handia izan da, ikuste, irudi hauek egila esan impresionatu egiten dute, eta nik uste horiek ere irudi horien epikak ere lagundu duela mundu guztiak esateko. Hemen, elurraren kontra, COVID-aren kontra, hotzaren kontra, oztopo guztien gainetik eta irudi horiek alaren mitikoak dira, aurkako guztien azpitik, baina aurten korrika sekulako egingo dugu eta lortu dugu. Bai, hori gainera Arabako lautada zeharkatzerakoan Nafarro aldera hirugarren bider joaten ari zen une horretan, une batez, furgoneta bera kasi gelditu egin zen, hortxe denak atzean bultzaka hasi, eta mundu osoa zeharkatu duten irudiak izan dira. Asko izango dira, munduan korrikaren berri izan dutenak, goizaldeko ordu txiki horietan, elurretan bultzaka ikusterakoan hainbat herritarrez da. Baiz, hau ez baita gertatzen munduan zehaz. Euskal Herrian gertatzen da, Kike, beste hainbat kontu bezala xe. Euripien hemen bebai, baina epika hori ez da, eta metaforak egiten ari gara, guztiaren metaforak egiten ari gara. Kike, nola artikulatu lan hau guztia? Sierra Mundoke esaten zuen aurreko elkarrizketa baten, ikusi da ikusgarritasuna eta indarra, eta ikusi da jendea kalean dagoela, nola artikulatu indarra hau guztia aurrerantzien? Urte honen hasieran, Alicia Iribarrenek eta bio sinatutako artikulu batean esaten genuen 2022ak izan behar zuela COVID-aren ondoren euskarak berriro kalea berrestrukturatuko zuen urtea eta euskaltzaleak aktibatuko gintuen urtea, ez? Eta nik uste dut ikusi dugula korrika sekulako
hasiera eman dio, urte honi, hasiera indartsua, ikusi dugu, jende asko herriz herri eta auzo antolatuta korrika aurrera atera dadin, eta nik uste dut guain oso garrantzitsua dela, indar guzti hori ere, antolatzen joatea, datorren hilabetean baditugu ere bi ekitaldi garrantzitsu, zazpian Nafarroan bertako egoera salatzeko eta euskerak beste egoera legal bat merezi duela aldarrikatzera joango gara. 21ean gazte euskaltzalen sare sortu berriak ere Donostian agerraldia eskatu du, ondoren etorriko da euskaraldia eta hor ere udara ondoren uste dut herriz herri eta auzo berriro ere eta erakundetan, guztietako entitatenan aukera izango dugula berriro ere euskararen aldeko praktika eta ohitura aldaketa horiek aurrera eramateko. Orduan, nik uste dut energia sozial guzti hori gero norberak bere ohiko lantokian, bere erakundean, bere entitatean, bere familian, bere inguruan, berriro ere alimentatzen jarraitu behar dugula. Kike behitu ze irudi daukagun zuretzat, hau sorpresa da. Kike ikusiko dugu, korri egiten, korrika badalako gure biografiaren parte bai, gero ze plan daukasun galdetu behar dizut, baina aurretik, hortxe, zuzeneko irudi horiek, ia sorpresatxoa jartzen diogun, Kike Amonarrizi. Baditugulako zeure irudi batzuk bebai. Bien bitartan, aipatuko dugu Ilaski, Miraria lortu duela korrikak, ordubeteko atzerapenarekin. Hortxe. Ordua berreskuratu duelako. Horiek ere Donostian dira, autolosan da. Atzoko irudiak dira, ez da, Kike? Hau lehenengo korrika, ni horretxe eskubian nengoen, hor kamiseta txori batekin. Eta hau da, bigarren korrikan lagun bat eta biok inauterietarako prestatuta geneukan, organillo batekin, hortxe, parte zarrian kantari bili ginen. Memoria historikoa ari gara egiten, ariketa, ze urtetaz ari gara, Kike? Ze urtetaz ari gara? Ba, hauek zian, 83, oso gerezpan hau, orain txeia, bai. Ederki. Hortxe, gazte, eta ikusten zue, itxuraz ere, zenbat mejoratuetan. Entzun, gauze batako zuena, takozu umore bat, eta ikusten da, zelan garrantzitsu egiten zauzen, Kike, zure biografia zuen, eta azken urtietan be, zelan garrantzitsu egiten ari zaran, umoretik, eta danok batzetik, eta mezu positiboetatik, ezinbesteko hori be bai. Bueno, nik uste dut, egoerak direnak direla, eta, euskerak bizi duen egoera ez da egoera on bat, badakigu gure ahuldaden berri, badaukagu gure ezintasunen berri, baina ikusten dugu ere, hainbat alorretan aurrera egiten ari garela, aurrera pausak ematen ari direla, eta nik uste hori dela espiritua guk, aurrera egin behar dugu, eta aurrera egin behar dugu, nik uste aldarte positibo batekin, humorez, eta askotan aipatu izan dut. Hau niretzako bizipoz bat da, bat resmetitu ezagun bizipoz hori ere beste jende guztiari. Ederki, bizipoz horrekin irudiak ikusten dituzue, Miraria egin duela baita korrikak ere, izan ere ordubeteko atzerapenarekin, zetorren Donostialdera, eta ikusten dugu bidebieta berriz ere pasealdera gerturatu den honetan, honezkero Mirakruz gain horretara puntual iristekoa dela, beraz, 12 eta 7 horretarako heldu behar du Mirakruzeko gainera, eta itxura guztien arabera, erlojupean eta ordua beteta. Oso, marka. Azken kilometroak bereziak izaten dira, mezuaren egilea ikusiko dugu, Euskalgintzako zeirudi ederrak ikusten ari garen, Ikusten duzue. Ai, zeunkigarria dana dudana, Euskalgintzako, lanien zabiltzatenok ere egingo duzue, politikariak ere ikusiko ditugu, zein da planak, Ike? Ze plan daukazu gaur, zein da plana momentu honetan? Hementxe oraintxe bukatu, eta topagunearen ordezkari gisa, kontseiluaren azken aurreko kilometroa korritzera noa, kontseilua osatzen duten beste entitatekin batera, eta gero justu Galeseko telebista talde bat ere etorri da, eta haiekin badaukat konpromiso txiki bat. Kike Amonarriz badue korrika egiten, tipitaka, korrika, eta gozatu asko zeunkigarria dan. Hau dana, zederra dan zu ikusti, Kike Amonarriz. Mila esker, eta gero albali badugu ere, hemen guk ospatuko dugu gure erara. Alaxe izango da, eta geroago ikusiko zaitugu berez ere, Kike. Bien bitartean, guazen Pantxika, Kanaldude, aurrera. Bai, guk ere laster gozatuko dugu hemen bulebar honetan, baina momentuz iparaldetik unerat urbilia zaukun maiale errekar gira hemen. Pozik, aurten bialdiz korrikak egindu itxuli bat iparaldetik. Bai, lehen aldian Basen Nafarroa eta Siberoa zituen zeharkatu astelenean, eta atzo Lapurdi, eta bietan jendetza ikaragarria.
Eta, ara, biziki pozik gira, aurten, uste dut korrikak gero eta handiagoa dela, atxikimendua ere, eta aurtengo korrikak erakutsi du bai. Eta kilometro berezi bat izan da, 1062 entzusen, hitzetatik ekintzetarat pasatzeko ordu dela. Bai, hori izan da adierazpen berezia ekak egina. Azkenean eskolaren ezagutza unibertsala izan dadin, eta eskola herritar guziendako eskola ikastea doakoa izan dadin, eta hortarako hitzetatik ekintzetara pasatzea administrazio eta instituzioeri ere deia egina izan zakote. Baliabide gehiago izan dadin eskolaren dako, eta helduen eskualduntzerako, baita ere transmisiorako, eta hortan baliabide gehiago eman dezazkiten, izan hemen, EAN, Nafarroan, Ipar Eskolegian, eta Eskolegi osoan. Bai, badakit Ipar Euskal Herrian, bai Euskararen erakunde publikoari eta Euskal Elkargoari ere deia luzatu duzuela. Bil esker baialen, agian izetetik ekintzetara joanen gira. Zueri orain hitza. Eskerrik asko Pantxika, izan ere lurra izeteak denetik izan dugu, baina erronka nagusienak administratiboak izaten dira gehienetan. Ipar Euskal Herrian gainera ordezkaritza zabala, instituzionala, Jarren Etxegarai buru, ikusi ditugu ofizialtasunaren alde, Nafarroan ere bai, eta hori guztia batuta, gaur ordezkaritza horiek denak azken kilometroetan berriz ere ikusteko aukera izango dugula, pentsatzen dugu. Ordua iristen ari da, 12:07 minutu, eta Nelabak eta Marin Arbeo geurekin, Txakurgorria sormen kolektiboaren 150 esango dugu, eta esan du, gure gonbidatuek esaten dute, hitzetatik ekintzetara pasatzeko unea 22. korrikak ekarri du dokumentala, aurten, eta hitzetatik ekintzetara zeupe bai. Ane, egunon? Egunon. Segun ederrien batu garan. Bai, eta ze momentu berezian. Bai, hori proposamena intziguten aekatik aurtengorako dokumentala egiteko, eta egia esan oso pozik hartu genuen, erronka bezala ere bai, gaina guretzako lehenengo aldia izan da dokumental bat osorik aurretik egin izan genitun gidoilari lanak eta hola, baina lehenengo aldia izan da hasita buka gure eskutan egondana edo dokumental bat, eta egia esan oso polita izan da bidea, bai. Nere Aurbizurekin aipatzen genuen, aurten emakume sortzaileen partartze kualitatiboan urratsa eman dela, korrikare horren lekukoaren isla izan dela, ala sentitu duzuezuek, ala bizi izan duzue? Bai, egia esan gure dokumentalean ere hola pasatzen da, ez? Uste, bederatzi elkarrizketatu diala eta bietatik 6 emakumezkoak diala. Eta feedbacka ze moduzkoa? Ze egia da nereak aipatzen zigula nekea ere dezentekoa izan duela, baina emaitza betetzekoa izan dela, betegarria. Bai, gero egia da jendeak eskertzen dula, eta nire ingurun behintzat zoriondu diate, edo jarri dituzte ikasgeletan, eta... Dokumentalaren mezu nagusia edo ze arrastu utzi nahi izan duzue? Ze izan da dokumentalaren eduki karga hori? Piskat, leloa pasatzigutenean hitzekin izango zela, hitzak eta ekin horri nahi genionin referentzia, eta dokumentalak bi parte ditu, parte baten elkarrizketak agertzen dira, eta hor Euskal Herriko txeko desberdinetara joan ginen, elkarrizketak ite dira, eta modu berezin batea edo nahi genien galdetu hizkuntzakiko zeharreman duten, eta zentzumenen bidez galdetzea okurritu zitzaigun. Eta? Ikusten ari gara irudi horiek, ane esate baterako zer ikusten ari gara, esaten da bilelako Marina bebe bai, bederatzi elkarrizketa, klaro, nortzuk zer erakusteko, gero oso era poetiko baten be arilkatuta dagoelako kontakizun guztia, zer ikusi izango dugu, uinak dokumentalean irudi horiek ikusten bai, hori, Marinek esan duen bidetik saiatu ginen, anistasuna bada ez modan dago nitz bat, baina benetan anistasun hori islatzen algenun neurrian, hori ordu erdiko pieza batean, ez? Orduan, euskerak egoera ezberdinak bizizitun txoko ezberdinetara jo genuen, emakumen presentziari eman genion garrantzia, eta gero bai nahi genuen adine ezberdinetako eta hori perfil ezberdinetako jendea atera zedila, eta ez ginen jun ospetsuen bila do nahi genuen, jende xumea, hori, herritar horiek eta horiek kontatzea. Hori guztia historiarekin, noski ikusten nahi gara, irudizarrape bai, ezinbestekoak nondik gatozen, ez da? Zer garan jakiteko? Bai, hori da, indegu beste lan bat edo izan da, nolabait digitalizatzea eta berreskuratzea material pila bat zegoen bilduta aurreko korriketakoa, eta hor badago, ezakit, nostalgiarik eta bat edo, ez, aurreko irudiekin egiten dana ere. Ze zaila!
Marinean, esaten egon gara, zuek, bueno, bestelako lanetan ohituta zaudete orain arte, dokumental bat, ze zaila, klaro, hau guztia aukeratu, gero montatu, gauzasko kanpoan utzi, zemuzko lana izan da Marinera. Errepikatzekoa izango da, errepikatzeko esperientzia. Zaketa eskerrak luzatu dan, korrika urte betez atzeratu dan, eta denbora eukide. Bai, berez itxialden edela bota zeuten proposamena, eta ideia orduan landu genuen. Eta poliki osatzen jungea dena azken bi urte hauetan. Bortxe, zuzeneko irudi horiek ekinen ondik, ze ikusten gabiz? Gaur zuen GPS-a izateko, bez? Funtzioare izango dut, ez? Bertatik bertara. 12 eta 7 espero zen Artzakeko gain horretan, Mirakruzeko gainean, eta ikusten dugu Bidebieta auzoa atzean utziko duela, Pasai aldea atzean uzten ari da, eta azken urteotan Euskalgintzak eta alfabetatzeak lan eskerga egin duen ingurunea izan dena, eta honezkero Donostiako erdigunera bide hartuko duena. Eta laster Nagore arinengana jotzekoak ere bagara, bidali bereziak zai ditugulako. Bai, zuzenien, korta ikusten ari gara, eta esan dakue, Nagoreren ganagoaz hemen gonbidatu asko ditugulako, jarraituko dugu gero Marinetan erekin berbetan bebai, zuzeneko irudiak... Korta jauna. Korta, hortxe, konkiseko lankideak ere, euren kilometro egiteko ardura hartu dutelako. Nagoreren ganagoaz. Kaixo bikote, hemenago, Lucho Fernandezekin, egunean behin aplikazioaren atzean eskutatzen den aurpegietako batekin, egunean behin, hemen jartzen du, Euskaldun askoren ahotan eta eskuetan jagoen jokoa, zer dela eta enbesteko arrakasta? Bueno, joko simple bada, adikzio pixka sortzen duena, baina kalterik gabe, egunean behin bakarri jokatu daitekelako, eta euskararekin eta euskal kulturarekin lotura zuzena daukan joko bat daukat. Horrek nik uste dut oso gogoko egiten duela gure publikoarentzat, eta 3 urte pasatu dira sortu zenetik, 9 denboraldi edo hola joko garai, gaur bukatzen da 9. Eta uste dut egunero irekitzen duten 60.000 lagunentzako postiki bat dala eguneroko partida hori, eta demostratu dala euskarazko produktu batek, euskarazko joko batek, badaukala lekua aplikazio munduan mugikorretan. Mugikorretan bakarrik ez, aurrez aurreko formatuan ere funtzionatzen du, eta hain justu, gaur, ordu bat aterdietan bulebarrean zuzeneko partida bat jokatuko duzue, entzun dut jende asko biltzeko asmoa duela, zuek ere hori entzun duzue? Bai, bueno, jendea ikusten dugu bilduta horratzean, baina hor daudenen artean, eta jokoa daukatenek mugikorrean, antxonteleria etorriko da, instrukzio batzuk emango ditu, eta euren omen dauden hoien artean, ez dakinik, 200 lagun, 500 lagun, zenbat izan daitezken, hoien artean partida berezi bat jokatuko da. Opari batzuk jarri ditu ETB-ek, nik merchandising pixko bat eman ekarri dut, zozketaz eta irabazleari emateko, eta ikusiko dugu nola irteten den, uste dut ekitaldi polit bat izango dela, korrikaren bukaera jaiko, 1000 ekitaldien artean, bat gehiago, baina bueno, polita gauza da. Oso ondo, gu ere han izango gara, hemen atzean bulebarrean, eguerdiko ordu bat aterdietan. Oso ondo. Eta agur ere esango diguan eta Marineri, laster etxera zuzenan joango zeate, pentsatzen dut, zuzenan bizkor. Zein izango da azken mezu, utzi azken mezua dokumentalaren... Bai, mezu hori importantea da, baina horrekin batera, uinak dokumentalaren egile gisa, zen mezu utzi nahi diozue, gaurko jendetza honi, eta nik helduko nioke uinaken ideia horri ez, gu bagenera bien buruan, nolabait, harri bat botatzen danen putzura inguruan ze uin sortzen ditun, eta hori korrika ere izan dadia hori, ez? Bai, hori da, putzura botatzen den harri hori, baina sortu ditzala uin asko inguruan. Gaurko plana, neska? Hori humorezko pasoa zen, Ilaski? Ez, gaurko plana zein da. Bueno, egun hemen pasa bentsat, alako egun ederratea da. Hori da, eta azken zehaztu gabe ikusiko da. Azken kilometroa ikusi, korrika pixkatin, eta bazkarira. Ederki. Ze gauza ederrak egiten ari zareten, ze talentu daukazuen neskak jarraitu lanien eta plaster bat gaur zuekin egotik ebe bai. Eskerrik asko. Urbiltzen ari da, eta zuzeneko irudiak ikustera goaz, esan diguzu, bertan dugu. Eta gainera, atzerapen hori ja gaindituta eta orduan goaztena. Bai, atzerapena minutu gutxi batzutakoa, eta ikusten duzu jendetza ikaragarriarekin batera datorrela, Nafarroa hiribidera helduko da berehalako batean korrika, eta Nafarroa hiribidera
ibilbideak zer esan nahi du? Ba, honezkero Zurriolatik oso gertu ditugula, itsasaldetik kilometro eskas batera ditugula, eta jendetza ikaragarriarekin dator aurtengo lekukoa, eta barruan mezua noski, lastar izango dugulako mezu horren berri, baina lehenago geure hartan ditugun bi aktore tzarri, elkarrezketa tzar bat egin nahi diegu, izan ere ez gaituzue behar bezala entzungo, izugarrizko giroa daukagulako hemen. Ramon Agirre eta Itziar Ituño. Ia Ramon badabilen mikrofonoa. Kaixo, bai. Bueno, gaur pentsatzen dut zuek ere ziztu bizian etxera joatekoak izango zaretela, oso giro eskasa daukagu, eguraldi kaskarra, ez da? Gaur triste gaude. Bai, oso. Oso triste. Bueno, korrika, bizi izan duzuen aurtengo korrika. Urte askotako korrikak dira, tira, aurtengoaren arrastoa zein da? Ze ausporekin utzi zaitue aurtengo korrikak? Ez dira zuen zuten. Honek ez da zuten, baina ni. Egin karrasi, favorez. Gaur gaina karrasi ite hor, Zuke bai, karrasi. Niretzako aurtengo korrika izan da oso berezia, ez bakarrik eguraldi kaskarra egin dauelako, baizik eta lehendabiziz nire auzoan sartu da, uste dut kale estuetatik sartzen ibili da, eta horrek girotu dau asko auzoak, batez be itxialdiaren ostean, altzatu dozku animoa pilo bat. Uoldea izan da, ez da? Uoldea kalera atera dena, ez da, Ilaski? Ramon, Itziar, egunon, ze ondo zuela zegoti hemen. Egunon. Bideoklipean ikusi zaituztegu, animatzen zarete edo zertara euskararen alde, Ramon? Bueno, edo zertara, baina olako gozetara, bai. Eta gustora gaina, gustora. Bai. Lehen izan gara Nerearekin, Nerea Urbizu. Bai, Nereare izan dugu hemen, eta esan digu akaso pixka batematek esan diola nostalgiko xamarra zela bideoklipa bera ere, doinuak, baina Itziarrek zioenaren arira akaso etxetik, pixkanaka, lozorrotik kalera ateratzeko ibilbide hori ere egin duzue, hala? Bai. Zira zontzun ez da, Ramon. Ederra, kanta da ederra. Melankolik apur bat igual izango du, baina horrek ondino ederrago bihurtzen du kanta. Niri izugarri guztaia eta urtengo kanta. Aipatzen genuen, ez da? Bideoklipeko irudi horiek bebai, Ramon, galdetuko dizut oso berezia dalako norbere herritik pasatzen denien, esan du Itziarre bebai, norbere herriko irudiak, zeure hirian gaur amaiera, korrikaren amaiera, honek daukan, unkigarritasun eta sentimentu guztiarekin, zer da korrika, zer sentitzen da? Nik goizean dut korrika, inditut kilometro gutxi, baino minutu asko. Eta izugarrizko giroa zeon eta kiston poza, gure etxepean jendetza. Eta asko animatzen du honek. Zederra, bortxe ikusten, Itziar egoten dalako, Itziarri galdetzen bebai, Itziar bazabiltzate biok, aratona munduen zier, guretzat, bitu, a ber, planotik aterako guretzat, placer bat alako eta arro gauzelako. Onelako sortzaileek eukitxi Euskal Herrien, arro gauz, Itziar, mundu osotik zier bazabiltz, hizkuntzaren embajadore, herriaren embajadore lanak egiten bebai. Esan nire asmoa, baina, Euskaldunanaz, Euskaldun berria, hain zuzen, eta enaz nekatuko esateaz, gero eta zarragoan azni. Baina nik ikasi neuen AEKan. Eta AEKari eskernaz Euskaldune, eta hori jata sekula astuko. Eta AEKak antolatu dau hau guztie, ez da lan makala. Eta etorri naz helburu horregaz, aipatu behar dut hau. Bota. Askotan, jendearen esfortzua hor atzean gelditzen da, eta kristona da. Oso gauza itxaropentzua da korrika, oso polita, eta embajadorea, norbera dana, erakutsi behar da. Itziar, ez zaizu gustatzen embajadore kargu hori, baina alaxe egokitu zaizu, egin duzun ibilbidea ikaragarria delako, Ramonena ere, bai, hau entzun didazu, ez da, Ramon? Zure ibilbidea ere ez dela makala, biona, urte gehiago, ez da zaila, inbesti urtean zer edonola ere gaurko eguna, eta Itziarrek aipatu duena, alfabetatze, euskalduntze, helduen alfabetatzeak zenbat leio, zenbat ate, eta komunitate osatzeko ze lan garrantzitsua egiten duen AEKak eta euskaltegiek oroar. Gaurko eguna antolatzeaz haratago.
Jarraituko dugu, zuekin berbetan Julen Iraolaren ganarago azelako Goierri Telebistako gure lankide elkarlanean ari gara goiz honetan. Badator mezua, badator lekukoa bulebar honetara, eta dantzari batekin bera, Julen aurrera. Kaixo denei, bai, hementxe gaude bulebarrean eta giroa sutsua, desde luego. Bueno, Aritz Salamanca, hementxe Tio Teronen semeak, kontatu pixka bat, zeintzuk zeate eta zer egiten duzu? Bai, bueno, dantzariak gea, musikariak, eta batez ere umorea egiten dugu euskeraz, eta, bueno, ondo pasatzen dugu, gustatzen zaigu plazaz plaza jutia, pixka dantzarekin, musikarekin eta umorearekin, horrelako girua sortzen ez, baina, hori zaiatzen gea ez. Esate baterako, aurreko urteko bideoklipean atera zineten titulo personalean. Bai, bueno, Ferminek egindako klika aurreko bertsio horretan, abesti horretan aukerauki genuen bideoklipan ateratzeko, sekulako esperientzia zoragarria, bai, bakizu korrikako abestiak gelditzen zaizkigu gure buruan, ez, eta gure fonoteka pertsonalen gelditzen zaizkigu, eta bertan parte hartzea izan zen gozada bat, ni, eta kidetako kide batzuk bai parte hartu zuten, osea, sekulako esperientzia. Baita ere, elkar gehiekin ekimenean, ez da? Bai, duela egun batzuk genuen, AEKak eta korrikak babestu zuten ekimena, dantzan egiten zen ekimena, elkartegintza eta bolondresak balorean jartzen zutena, eta gurekin egon zien estu, eta eskertzekoa ez, euskera egiten dien ekimen hauek, eta herriaren gatik egiten dien ekimenek, presentzia bat eukitzea ez. Gainera, korrika kulturalak antolatzen dituen ekintza askotan parte hartzen dezu ez? Bai, Tio Teronen semeakin, lehengo astean Erandion, atzo bertan Leitzan, bai, aukera auki dugu korrika kulturaren baitan bi ikuskizun desberdin eskaintzea, Freskulalde batetikan, festamentua atzo bertan, eta, alde enean, beti ongo gea, korrikaren makinaria guzti honen presente, ontan sinestu dugulako, eta txikitatik gauza bat bizitzen dugun gauza bat delako, ezta? Ederki eskerrik asko, mila esker. Mi esker zuei, eta gozatu honekin, sekulako goza dela. Eskerrik asko bikote, eta ikusten ari gara, korrika hurbiltzen ari dela zuzeneko irudi horiek ikusten ari garalako, eta zuzeneko irudi horiek, gero eta presentzia handiagoa jasoko dute, iristen ari delako, eta ikusi duzu olatu eta guzti, badatozela bulebar honetara. Ze irudi zoragarri, hementxe jarraitzen dugu, Ramon Agirre eta Itziar Tuñogaz. Eta irudi horien fotografia selfia atera berri dute, Itziar eta Ramonek, badakigu, Itziarrek bere sare sozialekin ikutzen duen guztia urre bilakatzen duela, beraz, ala izan dadila eta korrikak egin dezala jauzi mundu zabalera, egia da diaspora korrika aritu dela, baina sare sozialek oraindik ere aratago jotzen dutela, horregatik zaren embajadore Itziar, sentitzen dugu, baina alaxe egokitu zaiozu. Eta ez gaituzu ondo entzuten, baina mesez, azken mezu bat bai, aipatu duzue, Aikaren lana, gaurko egunaren garrantzia, orain da zen irudi horiek bai, ezta, jendetza hurbiltzen ari gara, irudiak ikusita, Itziar, zer sentitzen da? Zer sentitzen da? Itzela. Otzikara, baina herri guztietan sartzen dan bitartean, sartzen dan bakoitzean, sekulako otzikara sartzen da. Gauza garrantzitsua esan duzu lehen AEKan ikasita, bolondrez horiek, furgonetan dabiltzasenak, laguntzen dabiltzasenak, herritar guztiak, danok gara, banaka, danok gara, garrantzitsu honetan. Bai, oso lan importantia da. Danon artean egiten duguna, batzuek bereziki lan gogorra egiten dute, eta unkitu egiten azbakarri, pentsatzean zen ekatuta gelditzen diren behin korrika pasata euren herrietatik, eta oso unkigarria da, egite oso polita, oso ederra da korrika, hemen dekoguna, da poesia hutsa. Bada, metafora handi hori. Eta azken metro horietan gainera ikusten duzu, Ramon, ikusten duzu, honezkero Nafarroa hiribidean, korrika moteldu dela, pausua moteldu da, azken kilometro eta lekuko aldaketea hauek bereziki esanai berezi izaten dutelako, ezta? Nundi datoz? Nafarroa hiribidean, Grosen barrena datoz. Nafarroa hiribidetik datoz, bai. Hori da, eta laster gatoz. Eta hemen atzean joaldunak, honezkero, Donostiako zumardia, Bulebarreko zumardia bete joaldunak, Iturengoak. Iturengo joaldunak, horixe. Ramon, irudiak ikusita, ze sentitzen da hau ikusita? Poza, eta esan nahi du norbanakoak eta euskal hiritarrak eta euskaldunak oroar
izugarrizko gogoz gaudela eta aurrera egiteko, eta nik ustea dela momentu hauain, erakunde publikoek gai hori erdi-erdian jartzeko. Euskara erdi-erdian jartzeko eta lehentasuna izateko. Hori da, nik uste baina dela momentu horretarako. Eta denon artean, izugarrizko aurrera pausoak egingo ditugu. Gatozen pandemiatik, gainera. Gatozen pandemiatik eta... kalte handia indio. Hori da, zera pausuak izan dira eta... Denon artean, aurrera pauso sendoak eman behar dira. Eta gero hori blindatu legeak eginez eta araudien bitartez hori blindatu. Atzera pausorik egon ez dadin. Itziar, korrikak erakutsi duen indar hau guztia, ikusten dugulako indar erakustaldi hau, gero zelan egin errealitatea, portxuete Ramonek esaten duena, zelan indar hau guztia erabili gure izaera, gure hizkuntza hau bultzatzeko. Hor daukozka, ez dakite, baina erabili behar dugu, batez be, datozen belaunaldiei zuzendu behar zai indar hori. Ze tamalez, gazteria dabil apur bat despisteta, esango neukenik, ez Euskal Herri osoan badauz gazte oso konsienteak, baina beste batzu, erresistentziak, euskararekiko erresistentziak, eta, kontrakue da. Hoi da, dekogun altxorrik handiena, berezitasun bakarra, bestela gara, beste... Kristo guztian moduan, ez da, modukoak. Eta, erabiltzea, euskara dekogu alde, ez kontra. Zer da, diferentzia bakarra mundu hontan, euskalduna dekoguna. Orduen, erabiltzea horrela, alde. Bihotza dela hizkuntza, ez da? Eta bihotzi gabe ez da hola taupadarik, ala? Eta placer iturri, placer iturri ikaragarria, jolasteko, asmatzeko, gozatzeko, niretzat dintzat hori da. Lan egiteko, zinemara joateko, antzesteko, edozein paper administratibo egiteko, ikasteko, lanerako, denerako, ez da? Aurtengo leloa, hitzekin, ekiteko. Hitzekin, ekiteko, hoize da. Esaten zuten eurek. Eta gozatu. Hori da, garrantzitsua dela, hitzekin berba egiten dugu noski, baina ekiteko momentua dela. Zelan ikusten zuen momentu hau, ekiteko, esaten zuten, plazara ekartzeko, hizkuntza plazara ekartzeko momentua dela? Nik lehen esango nuke, erdi-erdian jarri behar da euskera, eta aurrera pauso sendoak egin behar dira. Beste nik esango nuke, euskera ikastea doakoa izan beharko lukela adin guztietan, hori gauzetako bat. Egin behar dira erabaki oso ausartak eta urgenteak hartu behar dira. Eta hori eginez eta jendea daukan ilusioarekin eta indarrarekin, irabazita dago partida. Gehitu, azken mezua, Itziar, azken mezua gehituko diogu. Azken mezua, altzorra handia dekogula, historian zehar bizirauten etorri jakuna, sekulako oparia dela euskara, eta hori zaindu behar dugu, baina erabiliz, gastatu, desgastatu, egitu, behar dugu. Emoziona eta zauz, eta neu zeugaz. Nik enuen aipatu nahi, malkotan dagoela, baina izu, honezkero esaten baduz egia da, gaurko egunak asko betetzen duela, Itziar, Ramon, mila esker, urbiltziarren, hortxe, agurtuko dugu Itziar bestak beste, eta zuzeneko irudi horiek ekinen. Bai, eta ikusten duzuen bezala azken metroetan buru belarri sartuko da korrika, halako batean erritmoare baretu egin duten, Nafarroa hiribidearen atari horretan, eta dagoeneko itsasaldera heldu da, korrika azken metroetan sartuko baita, eta kilometroak ez azken lekukoak izango dira, eta azken lekuko hauek beti izaten dira esanguratsuak ordezkaritza, politiko, instituzional eta euskalgintzako ordezkari nagusiak izango baitira azken metro horiek hartzeko eta lekuko hori garraiatzeko ardura izango dutenak. Beraz, honezkero kursal pare horretara heltzen, laster izango ditugu, baita euskalgintzako eragile nagusien lekukoa ere laster batean izango da, azken 3. gainera. Adi egongo gara, erlojuari begira, zemat 4 minutu. Minutu bat, 12:30etarako. Ines Osinaga, gure urrengo gonbidatu zara Zinez. Kaixo, urduri pozi, bizi-biziri. Zuk ere kilometro pila bat indituzu, azken garaiotan. Batzu bai, inditugu.
Ines, aurrera begiratu guk, irudietan, bueno, hemen pantalla txiki bat daukagu eta ikusten dugu non dagoen, eta atzera begiratu, eta ikusten dugulako bulebarra beteta. Ez que atzera begiratzeko gogu esartzen da, ez da. Akorretan da zein dara 2008an izen zan, Kikek eta zuk hemen bertan irakurri zabienian mezua. Zeure kantuarekin. Daukot akorduan, baina bai, zeur duritzasun zenbat. Egon gara berbetan ere urtzugaz egitzen gine kantuaren egilearekin, klaro zeupe izan duzu hori, Ines, eta... Kristana, horea plazarra eta ardura, dana alkarraz. Hori esaten zuen, ardura badala, gero kantu hauek historia da pasatzen dibe, bai, Bai, eta hori sortze garaian, bueno, ez da laguntzen sortzeko, baina bai. Osea, motxilan daukagun rekuerdo politze horreitaiko bat da, bai. Zer dauka korrikak, horren beste unkitzen gaitu? Hauxe dauko, ikusi, behitxu irudizak, behitxu oin Donostin gauzen danok, behitxu korrikan ikusten da dala, Euskaldunok alkarrekin eta irribarrez eitzen dugun aldarrikapen gutxietaiko bat. Eta ikusten duzue, aipatzen duzuen bezala Kikek ere aipatu duzue, Euskaltzalen topagunea eta bar, oraintxe bertan hartuko dute eurek lekukoa, Euskalgintzako edabide eta eragile nagusien elkargoak ekimenek hartuko duelako oraintxe bertan lekukoa, eta argi, ze azkeneko txanpa honetan, dagoeneko laster batean kontseiluak hartuko du, eta AEK-aren txanda berehala izango da. Aitziber Garmendi, egunon, zelan zauz? Egunon, ondo. Aitziber, momentu honen nien zatoz. Ez que ez emozioz. Esan diogu, Inesi bai, guk aurrera begiratu, hemen irudietan ikusten ari garelako, baina atzera begiratu eta beteta dago, hau. Dena beteta, da unkigarria benetan haula ikustea. Zer dauka korrikak, Aitziber? Zer ez dauka, dena. Gure izaera, festa egiteko aukera, garena ospatuz, oseak dena dauke. Aitziber, gaurko eguna unkigarriari da izaten guztiontzako, txikitatik bizitzen dugun kontu bat da, egia da, gu akaso Euskalduna den inguruetan bizita nolabait erosoago izango dela akaso guretzako korrika bera ere, baina zenbat muga gainditzen dituen gaurko egunak? Gaurko egunak kilometro guztiak 2500 eta piko? Mugapila bat. Egia da, ni zaldibitarra izanik igualen naizela oso konstiente beste herri batzutako egoeraz, Euskararen egoeraz, baina hainbeste muga gainditzen ditula ikustea, oso gozagarria da. Eta aipatzen genuen, aurtengo korrika akaso emakumen partaidetza kualitatibo handikoa izan dela, eta gaurko gonbidatu sortaren lekukore zuek bazarete. Korrikak hizkuntzarekin bakarrik ez, jendarte hobeago batentzako bidea zabaltzen digu, Ines? Zalantzarik barik. Eske nik uste dut dana eskutik doiela, eta pausuak ematen dugun bitzartian, bide batean, bide guztietan pausuak ematen gabiltzala, Bai, zalantzarik barik. Horra, aipatu gabe ezin dut, Ziameka Telebistako bi bidali bereziak 10 egun aritu dira, bai Udane Arbeo eta Aiara de Urreta ikusten dituzu, unkituta dijoazela. Emakume kazetarien korrikara izan delako, hau, eta Inesi galdetzen nion bezala Aitziber. Zuk ere ala... Kontseiluak Paul Bilbao ekartu berri du. Hori da, kontseilua, eta azken aurreko lekukoa izango da hori gainera. Bueno, urbiltzen ari da, bulebar honetan ja ikusten duzue, kursaleko irudi hori. Aitziberri galdetzen ari nintzaiona, Inesek erantzun berri duena, baina aztu dut galdera zehazki, baina bai, kualitatiboki. Emakumeok ere alako arrakala zabaltzeko aukera ere badugula, bideoklipa, dokumentala, urte guztiotan parte hartu izan duzuenok, baina, etorkizunari begira, zer esango zenuke? Etorkizunak, zer esanik ez dago, irautza edo feminista izango da, edo ez da izango, gure kasuan feminista eta euskalduna izango da irautza. Hori da. Irudi hauek lagun ezin hobeak izango ditugu azken metro hauek ikusteko Aitziber Garmendia, eta Ines Osinaga esatari lanetan bai, ikusten gabiltz. Zek deitzen du atentzioa hemen, edonora begiratu, adin guztietako jendea, Euskal Herriko punta guztietako jendea, esaten zegoen Kikek bai, hau munduan ez da besterik. Ez da. Guk esan dizen dugu, igual kanpuan da tokau izen jakinen esan, behitxu, apurtxo bat soratuta gauz, baina, ez da. Kanpoko esplikatzeare oso ondo da, zer dan korrika, esplikazio oso kuriosoak ateatzen dira. Bilduma bat zer azaltzen duzu, eske furgoneta baten atzetik, baina galitu barik. Bai, nahi peina ziritzen esplikatzen, nos corremos esan onda, esan du ja. Hori oso nada. Ez
Gero esango dut Euskal Herria ez dela sexuala. Sare sozialen laguntzarekin akaso horrexago, ez? Nola korritzen geran azaltzeko, ez? Aitziber? Bueno, badator 22. korrika ikusi dugu eta saioa ere horrela hasi dugu. Amurrion eman zitzaion hasiera 22. korrika honi martxoaren 31an eta apirilaren 10. guztitsu honetan baia hurbiltzen eta ja soinu guztiak batuko zaizkigu. Hementxe atzean ditugu, atzean ditugu. Atzeko bafleenak eta guztia. Adi jarraitu beharko dugu. Bueno, kontseiluak ja AEKako lankidei eskainiko dielako, bueno, bazken kilometro hori egiteko ore hori jendea zain esaten gabiltzena eta adi begiratu beharko dugu aldaketa hori besteak beste eskuz esku ibili den mezu hori lekuko barruan doan mezu hori zeinek idatzi duen jakingo dugulako momentu honetan aldaketa hori egiten danean eta Paul Bilbaok kontseiluaren izenean aldaketa hori egiten duenean jakingo dugu nork idatzi duen 2000 eta piku kilometrotan eskuz esku ibili den lekuko horren barruan dagoen mezua. Ikusi duzu Oltza gainean ere festa hasi da, bueno, badanok zain gaudelako, eta nik uste, bueno, hau adi jarraitu beharko dugu, eta ikusten dugun, egiten gabiltzalako porrak nok idatzi du mezua, Itziber Garmendiak ez, Ines Osinagak bez, hemen txedauz. Ez, baina porrien ja daukogu, Eta? Ai, ez nahi esaten, noin 2 minutu lehena, ez. Baina nik apostuak egin ditut neuriak. Nik bebai, izilian eukiko badazpada, baina gauk ere egin dugu, eta 10 egun egon gara hori egiten. Bai, ez da. Bueno, badator, Paul Bilbao kontseiluaren izenan eta aldaketa hori. Aitziber, korrika eta geu eta korrika hemen danok garalako korrikaren parte. Benetan, Aurrekoan Bilbon ikusteko aukera izan eta emozionatu inginen, Itziarratiez eta biok negar malkotan. Osea, da gauza bat oso barruan sentitzen dana, benetan. Zuzeneko irudi zoragarri hauek eguzkipean gaude, eta hemen gaude Euskararen alde entzuten da ez da, atzean daukagu, bueno, mezu hori irakurriko den Oltza, hasi da, emanaldia, guztiok gaude zain, eta momentu honetan jendetza Donostiako bulebarrean, hortxe lehenengo hilaran familiak, lagun kuadrilak, ikaragarria da zema jende dagoen alderdi eder, bueno, lorategietan ere beteta daukagu hemen ikuspegia, eta ze gogo daukagun ikusteko azken kilometroa hortxe, aekako kideak, eta zer esanik ez, aldaketa egongo da, zer esanik ez Ilaski gainera, besarka da hori Asier Ramondo eta Paul Bilbaoren artean. Zer esanik ez gainera Ilaski gaur egun sare sozialei esker, zuzeneko manaldiei esker, munduko puntu ezberdinetatik jarraitzen ari direla, ez bakarrik gaur Donostian elkartukoen jendetza, Euskal Herri luze zabal horretan, eta Euskal Komunitate global, digital, guzti horretan, ez da? Azken kilometroa, Jaun Andreo korretan etorri gara, azken kilometroa ikusteko momentu bada, 12 eta 37 minutu dira apirilaren 10. eta 22. korrika nola amaitzen den zuzenean ikusi behar dugu. Izan ere AEKako ordezkaritzaren txanda da, zuzendaritza oso-osorik, joaldunak aurretik, edo nola ere, oraindik ere metro batzuk geratzen zaizkigu, ez da? Ilaskizuk hemen esperientzia badaukazu, ze alturatan hartu zen menzuek lekukoa, Euskalakariok ze puntutan. Horre, kikek eta mertxe mugik agarpuztuten, hortxe, egon garan lekuen, eta gero, bueno, azken metroak egin genituen guk, lekuko aldaketa egon dalako. Lankidei esango diete, ez dugula oso ondo ikusten, eta mesedez, ia laguntza hori beharko dugu, ikusteko, Aitziber Balantzategi eta Asier Ramondo ziren horiek, eta... Orain txetxalo zaparra da. Halako batean izango da. AEKako ordezkariak txandakatuz ikusten ditugu eta zuzendaritzako guztiak txandaka, Iñaki Irune Etxeberria, hori da euren artean lekukoa eskuz Xabi Gartzea eta Edurne Etxetxipia ikusi ditugu, Asier Ramondo eta Idoia Kanpo, AEKako kideek daramate, hortxe, Alicia, AEKako koordinatzaile nagusiak hartu berri du,
Euskal Herri osoa telebistara begira kasu honetan, eta bertatik bertara bizitzen ari garenok. Gogoz, ilusioz. Gorritiren lekuko horrek zer otera dakar barrenean. Badator korrika. Juan Bauer Auskin eta Alicia Iribarren dira, une honetan, AEKako koordinatzaile nagusiak. Ikusten dugu! Eta honezkero mezugilea gertu dagoela esan genezaket. Karmele Jaio ikusten dugu horratzian, eta nire porretan sartzen zan, Bai, Karmele Jaio ikusten dugu. Bai, Txabe. Zoragarria. Egon, ze porra ezote. Karmele da. Hortxe, Karmele Jaio. Eta haupa Karmela Aitaren etxea liburuarekin egia esan ze ikusgarritasun lortu duen Euskal Herrian daukagun idazlerik onenetako azalantza barik, ze obra zoragarri daukan Karmelek. Eta Karmele Jaiorekin batera Aize Otaño dator, biak eskuz esku dakarte lekukoa. Emakunden komunikazioan lanean kazetaria, bere zutabeak prentsan irakurtzen ditugu, eta batez ere bere obra literarioa azken aldian ze pisu hartzen doan, ze izen hartzen doan, haupa Karmele! Eta Aize Otaño ondoan duela, Astigarragako AEKako irakasle veteranoa naiz eta oso gazte izan, beraz argi, ea aurten zer dakarren, korrikak 2500 kilometro eta gero, mezua argia duzue, jendearen ahotsetan datorrena. Zoragarria hortxe edabideak... Karmele Jaio eta Aize Otaño ikusten dituzuen. Argazki eskuz esku. Historikori ateratzen, Karmele Jaio euskal idazlea zinbesteko izenetako bat gaur egun 21. Mendeko euskal letretan esan dugu emakumen kalitateari buruz berbetan gabiltz egun osoa, eta zer esanik ez Karmele Jaioren obra asko miresten dugun idazlea, eta hemen ditugu holtza gainean albo-alboan gaudelako, eta unkitzeko momentu hori iritsi da lekukoa Donostiara. Hemen gaudea Murrion abiatu zen eta iritsi da Donostiara, Donostiako holtza gainean, eta berehala AEKako lankideen mezua eta gero irakurriko dugu lekuko barruan eskuz esku ibili den mezuak zer dakarren, hortxe irudi zoragarri historiko hau, beste korrika bat historiarako, 22. korrika, iritsi da Donostiara, txaloak. Bueno, unkituta zaudete biak. Aitziber eta Inez. Aitziber unkituta daude, eta ia da hemen inguruan begiratu ezkero, begiak bustita dituela jende gehienak, hori ere esan barra dago. Neskak, negarrerekin, ze sentitzen ari zaite? Ni apurtxo bat blokeatuten hau, momentu hontan. Bada... Bueno, biziri gauzela, ez? Bagarela nor, biziri gauzela, eta gora gu, haizu. Gora gu. Eta gora Euskal Herria, Aitziber. Sentitzen naiz oso, ez dakit, orea handia da hemen egotea momentu hontan, eta ikustea nola iritsi dan lekukoa bere puntura. Benetan be. Oso pozik, gora gu. Hitzartzen ari direnak Donostiako Euskaltzalen elkarteak sustatutako ekimen bateko partaideak dira. Atzean zuloa. Sare sozialetan sartu besterik ez duzue, sortzaile ikaragarria direlako hauek ere. Ze irudi, ze zuzeneko irudi, bulebarra bete-beteta, eta hortxe, Karmele Jaio, bere azalean jar gaitezke, momentu honetan izaten dalako laino baten moduen, geu gauzkanpotik laino baten moduen, ze momentu, hortxe, lekukori, eraman duzue lekukoa, inoiz, hone gauzek galdetzen dienak. Eta nire ametxetako bada lekukoa eramatea. Hemen aprobatxatuko edanan aurrean esateko, lekukoa eraman nahi dez, favorez. Bai, nik eraman izen dut, bai, eta, zoragarri ze da, bai, eta erosi izen dugu kilometro bat ez dakinun, da txandak egin, eta bai, zoragarri ze da, bai. Bortxe, zuzeneko irudi hori, korrika egin duzu, lan zabiltzeta, korrika egin duzu aurten? Korrika, egin duan. Aurten. Ez, aurten gaina belauneko lesio batekin hau eta ezin izan dut, eta pena hondiz, baina begira edo naiz. Kanpotik zabiltzelako, kanpuen non zauz, Aitzi, momentu honetan? Harrapatu nahu Bilbon, edo eta bestela, jiran, Andaluzia aldean, baina, etxetik urruti xamar, Bilbon izan ez danean behintzat. Diasporako korrikan part hartzeko. Diasporako korrika, hori ere egin izan da. Bai.
Eta sortzaile ematen zaien ikusgarritasun hori sortzaile moduan Inez, Joseba Jaka bekaren irabazlie. Bai, eskerrik asko. Badakagu zuketanik pendiente elkarrizketa bat programan. Baina ingo dugu beste baten, sortzaile ematen zaien ikusgarritasuna beharrezkoak sortzaileak herri baten kulturan, hizkuntzan eta biziraupenean. Bai, eta korrika kulturala eta, ekimen pila bat, ez da? Nik uste badala gakoetaiko bat, alkarri plazan leku egitea, alkarri ikusgarritxasuna emotia, alkarri aitortza emotia baitzabe, ez? Nik zuri zuke lekukoari, zuke ekinekin jaskirita bebai doiela, ez da? Kulturako ikusgarritxasun hori eta plaza bebai doiela eskutik eskura lekukoa. Eta euskal kultur osasun hori, ez da? Ze badirudi osasuna noski baietz garrantzitsua, ez? Pandemia COVID garaia, baina guzti horrek ze kalte eragin duen hizkuntza aipatu dugu, baina oroar euskal kultur osasun hori, ez? Zaintzeko eta korrikak hori bera ere zaintzen duela, ez da? Bai, noski. Nik uste euskal kultura... Ondarea, baina etorkizuna bermatzeko oinarria jartzea baita ere, ez da? Bai, klaro. Bidea zabalik mantentzea bestela museotako kontua ere izan daiteke, ez? Hori beste meloia handi bada, beste batean hitz egiten dugu horri buruz ados. Bortxe, unea, 15 minutu, eguerdik ordu bata izateko, eta guztiok zain gaur topaleko izan dugulako Donostiako bulebarrau, hementxe furgoneta, araton ibili dana, furgonetan joan nahi dugu bebai. Aitziber? Bai, favorez. Lekuko araman nahi dugu eta furgonetan joan nahi dugu. Furgonetan gaina, hori plan politia da, Hori oso plan politia da. Zu oso nahi izango zeinateke gainera furgonetarako? Hartuko nuke erronka hori ere. Igual korrikarako baino furgonetarako. Gertutik ezautu dut, furgonetan joaten den jendearen lana eta hori dana, kriston lana da, Izuerri ondo pasatzen daue, baina. Furgoneta aipatu duzuela, geroago ongo gora furgoneteroekin, aekako furgonetako kide horiek, 24 orduz, txandatan dabiltzanak. Bezarkada bat beraie bai, askotan ez gara akordatzen beraiekin, baina ezinbesteko lana da, lan bolondresa, eta zoragarriak direla maite ditzugula. Laster batean, Nerea Arriola bertan izango dugu, bere izan delako gaurko speakerra, Donostiako itzuli horretan, bera Silaski, laster batean Nerea Arriolari ere tarte egin barko diogu. Eta hortxeia aekako arduradunek, segurazki, hitza hartuko dute, mezuaren irakurketa hori jakin nahi dugulako, irakurri nahi dugulako. Etorri da, beraz, iritsi da mezua ezagutzeko unea. Mezua ezagutzeko unea iritsi da. Ona, mezu ezkutuaren egilea, zuekin, Karmele Jaio. Karmele Jaio! Hortxe, Ilaski, aurreratu egin zarata. Ni oso fana nahi, Karmelena. Ea ba. Herri honen estarritik ateratako irrintzi bat. Hori da korrika. Oihu honek 22. erakutsi digu hizkuntza bat ez dela hitzekin egiten bakarrik. Hitzekin eta gorputzekin baizik. Belaun eta hanken gainean trostan eraman daitekela hitza. Dardara, arnazestu eta izerdi artean pasatu alzaiola elkarri eskutik eskura. Hizkuntza zerbait fisiko bihurtzeko ahalmena du korrikak. Gure AEIOU partikularra gorpuzteko. Eta hori behar du euskarak. Haragi bihurtzen diren hitzak. Euskarak behar du hezurdura bat, anatomia bat, arnaz aparatu eta nervio sistema bat. Behar du lepo bat, zeinen gainean segi aurrera. Malko eta listuz bustitzea behar du euskarak. Atzmarkaz zikintzea. Zikindu dezagun beraz euskara, loitu dezagun bizitzaz.
Eta egin dezagun euskararekin hainbat inertziaren kontra. Hitzak ustu egin diren garai batean, bete ditzagun euskararen berbak harri eta herriz. Dena erosi eta saldu omen daiteken garaian, erakutsi dezagun zein merkea den gure hizkuntza. Debalde hartzen dugu herriaren ahotik, eta debalde ematen diogu herriaren belarriari. Individualismoa indartuz doan garaian, egin dezagun euskara kolektibo bat, denon artean eta denona. Gerren sasoian, lehen etzi dezagun beti hitza. Influencer eta youtuberren aroan, izan ditzagun guk bestelako jainko txiki inspiratzaileak. Euskararen pronostikoa gugan dagoela gogorarazi zigun Peio Zabala adibidez. Edo euskaraz, apaltasun eta arrotasun hitzak bateragarriak direla erakutsi zigun Joan Mari Torrealdai. Edo euskara ez dela zaila, euskara nahia dela erakutsi ziguten Elbira Zipitria, Julen Azpeitia edo Izaskun Arrue bezalako andereñoak. Eta etiketen garaian, ahaztu ditzagun behingoz, euskaldun berri eta zaharrak. Iraultza honetan, lasterketa honetan, denok garelako euskaldun berri. Hizkuntza bat egunero hasten delako, egunero berritzen delako. Hizkuntza bat ez delako jaiotzen, egiten delako. Sinistu dezagun, euskara ez dela daukagun zerbait, garen zerbait baizik. Eta atera dezagun gure eztarrietatik Mauriziaren irrintzi baten indarraz. Ekin euskarari, eutzik ateari, gora korrika, gora euskara! Orain bai, hementxe gaude, unkitu gara, laburok unkitu gara, eta Txarro Zaparradori, zemezu, zoragarri zenbat izen, zenbat aipu, leku bat behar du, gure hizkuntzak gure gorputzetan, gure zikindu behar dugu, geurea da, garena gara, zenbat erreferentzia zoragarri utzi dizkigun, eta negarrez laurok, neskak historikoa, momentu historikoa bizi izan dugu danok batera, ederra hau. Zalantza bari, nigelitzen naz, olako hitz batekin eta da hizkuntza ez dela egin behar garela, ez? Eta gorpuzten dala gure gorputzetan ez tarrian, ez da malko egin, zikindu eta gorpuztu hitzekin eta gorputzekin, ez da? Gorpuztu. Eskerrik asko Inez, zeo zerraitzi entzun duguna borobiltzeko. Ukituta erabat, beti esaten duten bezala Euskara izan dadila arnas hartzea bezala, ez? Naturala eta beharrezkoa, eta hori lortu dezagun. Eta Mauriziaren aipamena Inez. Zoragarria da. Hori ez duzula aipatu. Eski Maurizia da nogara. Jainko txiki horiek ez da? Jainko txiki horiek ez da? Aipatu dituenak. Maurizia bada simbolo bat, ez da bada bagaren horren eta izan nahi dugun guzti horrein eta Maurizia deitzen dutzagu, baina Maurizia ez da Maurizia bakarrik. Maurizia asko dauzkagu, eta Mauriziaren gure amamak baziren Maurizia, naiz eta izen bakarra heldugu gandaino, baina badaukagu ardura bebai genealogia hortan aitortza emateko, eta Maurizia guztiei izen eta bizena jartzeko. Aitziber Garmendia, Inez Osinaga, lujo bat zari, Euskal Herriko ikuspegian eta panoraman. Eskerrik asko guaz egotiaren, neskak. Eskerrik asko, neskak. Bortxe, momentu honetan bizitzen ari garana, ze momentu unkigarri, 7 minutu eguerdiko ordu bat izateko, aurreratuko dizuegu, mezua irakurri duena,
kasunetan Karmele Jaio berehala geurekin egoteko batarte hartuko duela Karmelek eta AEKako arduradunarekin ere hitz egiteko aukera izango dugula. Eta orain, gonbidatu aldaketa bestak beste apurtxu bat iragartzen zuen ekinek ibili dana animazio lanetan eta ibili zaigula Nerea. Ekine ibili zaretelako goizetik Donostian zehar. Bai, alaxe da, eta Nerea Arriola hain konzentratuta ikusten dugu, bertaratzeko eskatuko digula baita ere, eta mikrofonoa ere behar dugun honetan, Nerea Arriola. Orain bai, AEKako arduradunen hitzak entzuten ari garen bitartean, AEKakoek hitza hartuko dutelako. Nerea, eguerdion, ze momentu unkigarri. Gaixo. Nola bizitzen ari zara, hau guztia? Nerea, Bulebar Rolan ikustea? Nola bizitzen ari gara, hau guztia, Bulebar Rolan ikustea? Bueno, oso emozionantea. Zoragarria, uste esplikatu ezina den zerbait bizitzen ari gerala gaur Donostian. Zoragarri. Aize Otaño, Astigarragako Euskaltegiko irakasle veteranoa da honezkero. Gaztea da, baina veteranoa honezkero hamarkada bat daramalako helduen alfabetatzean buru belarri. Entzun diezaiogun AEKaren mezua, Aize Otañori. Din-don, erein dugu azia, Euskararen azia, esan bai Euskarari, denok, zuek ere bai Euskarari! Eta aurrera egingo dugu, eta entzungo dugu, herriaren erantzuna Euskararen alde. Eta batzuok oiukatuko dugu, Euskaraz eta kito! Eta tipi-tapa, aurrera segitzen dugu. Herri bat, hizkuntza bat. AEKako arduradunak hitz egiten eta euren mezua ematen. Esan dugun ere ibili zarela Donostian goizetik altxatuta zaudela. Nolako izan da eguna gaurkue? Hautsi gabe nago. Baina izan da zoragarria. Atzerapenarekin iritsi da, baina hori errekalden hartu dugu eta bidebietan utzi dugu eta Donosti guztia gurutzatzea, errealitate desberdinak ikustea, eta ikustea herri oso bat, hiri oso bat, korrikaren alde, euskararen alde korrika. Izan da, privilegio bat, ezin dut beste hitz bat esan, privilegio bat izan da. Honelako gauzak eskatuta Nerea egoten dalako, guztiok baietz esaten dugulako, korrikaren alde danok, korrika zer izango ote du korrikak, danok horren beste ukitzen gaituena? Azken batean, denok konektatzen gaituen zerbait da, Euskal Herri guztia, bakoitza bere errealitate desberdinekin konektatzen gaituen zerbait da, eta azken batean, Euskaldunok, Euskaliztunok daukagun burruka bat ere. Eta da erakuslea, ezin da beste modu batean esan zeren, ikusi dugu, elurraren aurka, herri txikietatik, euskararen errealitatea askozaz konplexuagoa eta zailagoa den, guztiok konektatzen gera eta denok bat egiten dugu ekintza batean. Karmele Jaiok esan du, hizkuntza bihurtu daitekela zerbait fisiko eta ikusten da. Eta baita ere gure txikitako eziketa da, bizizan gera. Gure generazioak betidanik ezagutu du korrika eta oraindik ere etorkizuneko generazioei emateko aukera edukitzea gere, Nerea Arriola, Arrol, ahotsa estarri aurratu duzu, Karmele Jaiok esan du estarritik eta gorputzetik. Egia da, esate baterako, hirien kanpoalde edo estrarradio horietara hizkuntzak ere baduela apaltzen dihuala, euskara apaltzen dihuala, zuk horren esperientzia ere baduzu, pasaialde horretatik. Klase ezberdinek azkenean hizkuntzarekin daukaten hartu emana, askotan irisgarritasun eza, unibertsala izan dadin, denon eskubide, gaur hori dena Donostia aldean ikusi duzu, hiri handia ez da, baina errealitate ezberdinak bildu dituen ez da, hori bizi izan duzu gertutik. Bai, izan da Donostia baten euskararen inguruan dagoen errealitatearen erakuslei oso potente bat, eta horra dibidez Intxaurrondo, Altza bezalako auzoak, ja fisikoki ere dituen malda guztiak kontuan hartuta beraien euskararekiko errealitatea oso desberdina da, baina horre ere ikustea, Altzak eman digu opari bat, gizon heldu bat,
poliki, baina berak ere eraman du lekukoa, eta berak ere parte hartu, eta horrek usten da generazioa, belaunaldi ere, transmititzen dela, eta bueno, Karmele Jaiok esan du ezta, gerra hots garaiotan hitzari emateko tartea, baina egia da, atzera egin da, 97 urteko emakumea Maritxu ere ikusi genuela Bizkaian lekuko hartzen. Baita ere. Ze lekuko diren eurak ere, ezta? Claro. Hizkuntzak bizi izan dituen gorabera, malda eta korapilo askoren lekuko, ez? Bai, eta erreferenteak ere, eta ikusteko hau berandutik datorren, edo dexente atzetik datorren zerbait dela, eta gure ardura dela ere hau jarraitzea, honekin jarraitzea, segitzea, eta ikusi ditugu txikiak ere, lekukoarekin, oso polita izan da, zoragarria, bueno, niretzat izan da, opari bat. Behar dugu, hala ere, alkar batzea, ikusgarritasun hau alkarrukitzea, behar du euskerak, bai, erakutsi, zer den? Bai, nire ustez bai, eta gainera nire ustez aurten ere badu balio gehitu bat, aurreko urtean ezin izan genunekin, eta aurten egin ahal izan dugu, nire ustez horrek ere balio handiagoa du, eta bai, ni oso emozionatu nago momentu honetan, orduan, bastante hitz egin dezakedala. Adin ezberdinak aipatzen dabiltz, garrantzitsua da, bai, Itziarrituñok zerbait esaten zigun, adinean gazteagoak direnak, hau jasota ez ote dagoen, hau kostatuta etorri ez den zeo zer ez ote den, egin beharko dugu apurtxuete sensibilidade kanpaina apur bat bai, ez da? Hau eguneroku eta danon zer egin dela? Bai, ikusten da adin tarte bat, azken batean hori nik 30 urte ditut, eta ni 80ko hamarkadako edo 80ko hamarkadakoa naiz, eta beste realitate bat zegoen, eta ikusten dugu, nik Donosti mailan ezagutzen dut, eta nerabeek ez dute ardura hori, ez dute obviamente batzuk bai, noski baiet, baina orokorrean nik klasea ematien erabei, eta ikusten da hor badagoela langa bat aurrekin beharko dioguna, eta garrantzia eman bartzaiona, noski baiet, zoni. Aize Otañok honezkero bukatu du Aekako mezu nagusiarekin, eta nereak berak esandako hitz hori tiraka, akaso belaunaldi berri barkamen ere eskatu beharko diegula, aurretik joan garen nok, batzutan konfiantza gehiz jokatu ezote dugun, eta aukera eman behar zitzaion horri, garaiz ez emate hori, ezta? Bestela badirudi gazten errua izaten dela, ez? Guztia, eta oraindik ere, ez hain gazte garenok asko dugula egiteko, ezta? Txikinetatik hasita... Oida. Zu gazte oraindik 33 urterekin, nerea, ez daukate gazte oraindik 33 urterekin, baina esan da, akaso ardura batzuk badauzkagula. Baina, karo, 15 urteko baten ondoan, doblean naiz, orduan, karo, hori ere nabaritzen da. Ederki, Aekak mesua eman berri du, eta une honetan lehen aipatu dugu, Donostiako Euskaltzalen elkarteak sustatuta, atzean zuloa, zuk zure jarraitzaile ote zara. Bortxe, nire eskerrik asko lehen aipatu ditugu ezinbestekoa da furgoneta, eta furgonetaren arduradunarekin, Ane Aristerekin egoteko aukera daukagu. Bati, bai, probatzen, bai. Bueno, badirudi berehalako batean izango ditugula, eta Ilaskek aipatu duen bezalaxe, eta nereak gaur goizean garraiatu duen furgoneta hori, Euskal Herria zeharkatu duena, Aekako furgonetetako kideak dira, eurekin izango gara berehalako batean, bai, Ane Aristi bertan da, eta Igorre Lordui ere bai, aurrera. Kaixo, bai, entzuten da? Bai, bale. Bueno, ongietorri, Ane eta Igor, ongietorri. Bai, eskerrik asko. Enbugan zer moduzkoa junda... Ez da entzuten? Ez da entzuten, barkatu, Bai, bale. Bueno, zer moduzkoa izan da urte hontako esperientzia? Bueno, ikusi besterik ez dago, Bai. Zango nuke ona etorri iritsi arteko ibilbidea horrelako izan dela, bere gora berakin, bere aldaketekin eta aniztasunarekin, baina ikaragarria. Ikusi besterik ez dago ze jende batu dan hemen, ze animorekin batu dan, nola hasi ginen, zenbat jente amurren, baina Euripean, elurra, traba eta guzti horien gainetik egin dugu, eta hemen gaude, baina
segidu behar dugu, korrika bakarri da bitarteko bat, euskaraz segitzeko, gaur, bihar, etzi eta egunero. Giro oso ezberdinak topatzen dira herritik herrira, edo? Bai, esango nuke baietz, eta hori ere bada, Euskal Herriaren aniztasuna, ez? Horre aniztasuna topatu dugu esaterako eguraldia, baina aniztasuna topatzen dugu aldarrikapenei dagokionean, ez da ofizialtasuna entzuten dugu Euskal Herriko zein batxokotan hegoaldean entzuten ez ditugunak, beraz, zentzu horretan ere, esango nuke korrika anitza dela baita aldarrikapenetan ere, bai. Jendea mozorrotuta ikusi da ere baita, euskal kulturako pertsonaietaz ez dakite, nola bizitzen da, guztio? Hori oso polita izaten da, normala da, azkenean korrikaren baitan korrika asko daude, eta bakoitzak elkarte erakunden orbanako edo kuadrilla bakoitzak lekuko hartzen duenean, gustatzen zaio bere tokea ematea, aldarrikapena batzutan, beste batzutan mozorretza da, edo kirol elkartea edo janean jantzea bere ekipaiekin, eta hori da korrika, bai, ez da? Bakoitzaren momentua da, ez, eta norberak erabakitzen du momentu hori nola bizi nahi duen, eta gu ere askotan harritzen gaituzte, ez da, bai. Gu bat egiten du, sarri eurekin, eta hori oso polita izaten da. Ederki ba, Igor, mila esker. Bale, zuei, eskerrik asko, agur. Bortxe, iritsi zaigu, Karmele Jaio, eguerdion. Kaixo, ze momentu, ze sentimentu, ze unkigarria da hau dana, Karmele. Itzela da korrika, itzela da gauza handi bat. Eta hemen biltzen den energia hau, kapital kolektibo hau, emozio hau nola bideratu gero, hor asmatu behar dugu nik uste dut, ez? Hau egunerokora eramaten, izugarria, dekaragarria. Energia horrek nervio sistema behar duela. Karmele. Bai, aipatu dut hizkuntza batek behar duelan gorputz bat, nervio sistema bat, arnaz aparatu bat, adierazteko ez bakarrik gu behar gaituela, hau da, hizkuntza zerbait fiziko bihurtu behar dugula, hitz ekinez, ez da? Baita ere behar duela egitura bat, bultzada, egiturazko bultzadak emateko, ez da? Behar du sistema oso bat, ez? Eta hori, bien arteko kombinazio horretan nik uste dut egingo duela euskerak aurrera, ez da? Gorputza ez dela aztu behar, ez da? Bihotza, baina bihotzak gorputza behar duela. Gorputza, azkenean, euskara ez da erakusleio batean erakusteko zerbait, ez? Erabiltzekoa da, eta horregaitik erabili dut baita ere zikintzearena, ez? Zikindu, ikutu, korrikak egiten du hori, ez? Izerdiz bete, arnazestuz... Lokatzetan aritzera behartzen gaitu. Lokatzetan aritzera behartzen gaituela hainbatean. Eta aurtengo korrikan gainera... Eta erosotasunetik atera nola baita, ez? Gure egunerokotik atera. Korrika egin dugu aurten lurpean eta eguzkipean baita ere, ez? Bueno... Karmele, koreografia galtzen zabiltz. Bai, ez naiz ni koreografia zalea, eskerrak. Hortxe, koreografia eta dantza hori, momentu batzutan unkitu gara eutxi diozu aldan moduan, baina, klaro, gerra sasoian hitzei emon garrantzia, Pello Zabala, Torraldai, jende asko dago gure aurretik, jende asko etorriko dondoren, hau guztia kate bata, Karmele. Katearen ideia nik uste dut horrere, azpimarratu nahi nuen nolabait, zein importantea da konturatzea kate baten begia zarela, ez da? Eta guk egiten duguna orain, etorkizuneko euskaldunentzat utziko duguna izango dela, ez da? Eta atzetik, zema jendek egin duen lana, aipatu ditu dizen batzuk asko daude, baina apaltasunez, itzalpean, zenbat gauza idatzi dituzun. Dinot, liburu ez gain, zeure zutabiek zure lana da, azkenien, izango zen testu berezi bat, oso testu berezi bat. Zelan jarri, mezu barruan eskuz esku ibiliko dan, etxetik ikusten eta seguru unkituko zinen, badakizulako zure mezua dagoela lekuko barruan, edo horrenbeste esku, bada berezia, hor Euskal Herri osoa zeharkatuko duen hitzak idaztea. Oso berezia, entzat izan da ore bat, ardura handia ere bai, zer idatzi, zer jarri, eta, mezu hori herri-zerri doala imaginatzea, ez da? Zer gauza simbolikoa den hitza, herri-zerri joatearena, unkigarria. Berez, korrikak unkitzen gaitu beti, ez? Baina, horrela gertutik bizitzen duzunean, antolakuntzarekin bat, eta, ez daukat hitzik.
ikusten ditugu, Karmele, ikusten ditugula zure atzealde horretan, furgonetetako kideak, aipatzen genuela zure atzealdean korriketa, furgonetetako kideak ze garrantzitsua den eragile askoren eta partaide askoren artean egitea guzti hau, ez norbanako batzuren artean. Bai, eta lantaldea, ez da? Nik uste dut korrikak lantaldearen garrantzia ere erakusten duela, ez? Eta batasunaren indarra azken finean, ez? Nik uste dut herri batek bultza egiten duenean batera helburu baten bila, ez dago gelditzerik, ez dago elurrik, ez euririk, ez aizerik, ez eguzkirik geldituko duenik, ez? Nik uste dut korrikak zentzu horretan ematen digula, bueno, bada adibide bat, simbolikoa, lan taldearena eta kolektiboarena, ez? Herri batek egin behar duenaren bidea markatzen du nolabait korrikak. Hori da, eta bidea urratuta zabaldu. Eskerrik asko, Karmele, eskerrik asko. Karmele, esango dugu, zeuretzat orea, mezua idaztea, guretzat orea mezua zeuk irakurtzea bebai, ezinbesteko da, Euskal Sortzaileen klub honetan, zorionak Karmele eukiko alkarregaz dorra egiteko aukera gehiago. Eskerrik asko etortzea erren gozatu egunaz, mila esker. Eskerrik asko zuei, gozatuko dugu. Bueno, bortxe zuzenean irudi hoiek Donostian, eta Karmele Jaio agurtuta AEK-ko arduradunarekin hitz egiteko aukera izango dugu, Aitziber eta Asier badatoz, eta galderasko eurei egiteko, mundiala izan dalako korrika hau, 22. korrika hau, bueno, oraindik ez da bukatu erabat, erakustaldi bat izan da. Bukatu aurtengo korrika. Eta Asierri oraintxe bertan galdetuko diogu, ze oraindik ere egunak aurrera egingo du, kilometro asko egin eta gero oraindik ere gaurko egun handi honek Donostia oraindik ere bete egingo duelako, eta kilometroak bestera batera, metro kuadroak beteko ditugu datozen orduotan. Eta alaxe, hemen ditugu Aitziber eta Asier, bueno, lehen mezua entzun berri dugu, lehen balorazio bat eskatuko dizugu Asier, egia da, urtebete beranduago etorri den korrika izan dela, inoiz baino jendetsuagoa edo behintzat kualitatiboki indartsua izan da, parte hartze mailan, emakumeen parte hartze kualitatiboaren nabarmena izan da, mezua, dokumentala, abestia, balorazioa badakigu ona izango dela. Badakigu edabidekin bihar izango zaretela. Baina lehen mezu bat, lehen balorazio bat, zer daukazu esateko, Asier? Oso handia izan dela, korrika oso handia izan da, danontzako. Ikusi dugu 11 egunez tanak errepide guztiak beterik egon direla Euskal Herri osoan zehar, jendeak erantzun du, jendeak Euskaren aldeko aldarri hori ere eraman du, herritik herri. Orduan, ikusten dugu hori, pozik egoteko moduko dela, 22. egin dugula 2500 kilometro horiek, eta Euskal Herriare berriro lotu dugula, ez? Lotu dugu eta ardatza euskara izan da. Eta ardatz horretan gainera, aldarrikapen nagusietako bat, aurtengo korrikan izan da, unibertsalizazio hori, ez da, denok izan dezagun euskara, gertu, eskura, eta euskara ere izan da dila gure bizitzen parte. Hori ere, aldarrikapen nagusia gaur egia da, Donostialdeko hiriburura ekarri dena, baina Euskal Herria, Ipar Euskal Herria, Nafarroa, zeharkatu dituena, oraindik ere erronkak ugari dituelako euskarak eta alfabetatzeak kilometro asko egin behar dituelako oraindik ere. Euskaraz bizi nahi badugu, euskal hiztunak behar ditugu, eta horretarako euskara doakoa eta unibertsala behar dugu. Euskal Herri osoan, diozun bezala administrazio bakoitzak ritmo desberdina dauzka, baina euskarak ritmo bakarra behar du, eta da aurrera joango dana, eta behar dugu horretarako bidean lagunduko diziguten hizkuntza politikak. Jendetza ikusten ari gara, Asier, Karmele Jaio, ze ondo aukeratuta zuek beti, mezuan idatzi. Bai, gogo ginen, Karmelek idatze zan, beti egoten zan gure kinielatan, eta, bueno, pues aurten nik uste dut hori, berak ere oso ondo hartu zuen, berak ere merezi zuela, bilbide luzeagatik, nahiz eta pertsona gazte izan oraindik ere, eta polita izan da guretzat, polita izan da beretzat, eta ez daukagu hitzik esateko. Asier, gauza interesgarri asko esaten, egunotan elkarrezketetan ze ikusgarritasun izan duen, ze gogo izan dugun korrika egiteko danok, esaten zenuen indarrau guztia nola artikulatu, hemetik aurrera badago zeregina, badaude etxeko lanak. Jakina badagoela zeregini, jakina, esan nahi dut, gaur korrika maitu da, baina ekaren lanak oraindik ere aurrera jarraitzen du, gu jarraitu nahi dugu jendea euskalduntzen,
sustatu nahi dugu behiendeak bizitzeko aukera hori izan dezan, eta nahi duguna da aurrera egin, euskaraz bizi, eta euskarak aurrera jarrai dezan, danok ere elkarlanean, auzolanean, nor bere ritmotan eta bidean, baina danok aurrera egitea euskaren berreskurapenean. Donibane Garaziko adierazpena tartean unibertsalizazio edo eskubide unibertsalizateren aldarrikapena hainbat izan dira, korrika babestu duten erakunde publiko, pribatu, korporazio eragile norbanako elkarte aipatzearren, Baionan ere esate baterako, irudia batasun osoz, besteak beste, Etxegarai lehendakaria bera ere bai. Ikusita Ipar Euskal Herrian oraindik ere, Nafarroan, beste hainbat tokitan bezalaxe, baina zenolako erronka dagoen, valorazio positibo egiten duzuen, harrera ona izan du, aurtengo korrikaren mezuak. Bai, zalantzabalik, valoraziorako luze beharko dugu oraindik egunak aurrera egin, baina lehenengo valorazioak oso onak, diozun bezala parte hartzea itzela norbanakoena, baina baita erakunde, herri eragile, instituzio eta guztien aldetik. Argi dago, gogoa badagoela lana, ordun behar duguna da, bide hori elkarrekin egiteko benetako bideak eraikitzea. Konpromisoak, ez da? Hori da. Segida ematea korrikari, ez da? Eta hau guztia bada aldarrikapena, baina hau guztia bada herria, bada jaia, bada ondo pasatzea, bada elkartzea. Izango da bihar hasier, valorazioak eta egiteko momentua. Gaur egunari zer eskatuko diogu, beteta dago Donostia. Gaur jendeari eskatu dioguna da, disfruta dezala, korrikaren amairarekin disfruta dezala, eta gure aldetik eskerrak emon korrikan parte hartu duten guztiei. Azkenean eurek izan direlako korrikaren aldarria zabaldu dutenak herriz herri, eta lekukoa ekartzen lagundu digutenak onaino. Nik uste herritar guztion izenien, eta ausartuko nahi esaten, zuek eskerrak emoten zabiltzielako dan hori, geure partetik, eskerrik asko zeuei, 80. hamarkada horretatik hau antolatziarren, hau ikaragarria dalako, tanun parte da, korrika, zeuen aleginari eta zeuen lanari esker datorkiguna, eskerrik asko zeuei, eskerrik asko aekari. Eskerrik asko zeuei, bai. Eskerrik asko Aitziber, eskerrik asko Asier, eskerrik asko korrikari eta eskerrik asko aekari, helduen alfabetatzearen erronka hau, herri honen etorkizunaren gako nagusietako bat izango delako, aurre eta gazteekin batera. Ordu batak eta 15 minutu hementxe gonbidatuekin, protagonistekin, baina esan duguna plazer bata elkar lanean lan egita Euskal Hedabideok bebai, gure erreportaiei agur esateko momentua bebai. Bueno, elkarlana aipatu duzue eta alaxe da, euskara bizirik dagoela ikusi dugu, sentitu dugu, korrika ekitaldi unkigarria da, bai, baina are unkigarriagoa gure hizkuntza egunero okindegian, erosketak egiten tabernan familian, ahoz sentitu, pentsatu eta hitz egitea. Denok batuta hemen komunikabideak bezala lortuko dugu. Aupa korrika! Alaxe, aupa korrika, gora Euskara, gora Euskal Herria, eta gaur giro itzela Donostialde honetan, hiriburuaz haratago, auzo eta realitate asko osatzen duen ingurua badelako baita hau ere, aipatu dugu Pasaialdean egin dituela azken metroak, eta errealitatean hitz horien isla izan da baita gaurko egunare, Ilaski, ni ez joa etxera. Gaur, arratsaldean kontzertuak, denetik dago gaur Donostian, eta ez dugu galdu nahi, bat ere galdu nahi. Norrez, etxeko guztiak ere gonbidatu, animatu eta etortzen plazer bat izan da hau. Herri bat gara, hizkuntza bat gara, euskerak egiten gaitu, euskaldun, gora korrika, gora zuek. Eskerrik asko. Eskerrik asko.